Akoa zara eta euskara ikasten ari zara, zergatik erabaki zenuen euskara ikasi behar zenuela? Euskara... Erdizka ere esan dezakezu, onartuko dizkizugu gaztelerazko hitzak lasai. Bai, nire iztegia oso txikia da, barkatu. Bai, pues porque sí, porque en un futuro vivir en euskera es lo que estamos intentando buscar, así que, pues eso. Osando, Sergio, tipitapa bera ere euskara ikasten ari dela gutxinaka, bigarren korrika dauka eta oraintxe bertan oso urduri dago, abisatu diot, mikrofonoa jarriko niola seguraski, baina ez ustean harrapatu dut, Zaloa. Hauxe da ere, gure eskualden eta gure baiararen errealitatea, euskaldundu den, euskalduna zen hobesan da baiara, akaso erdaldundu egin zutena, baina aurrera egiten jakin izan duena, eta berriz ere euskara gara aldarrikatuko dugu, Pasaialdean, Oarsoaldean, Bidebieta eta Altzainguruan goiz honetan, eta gero Donostiaren txanda izango da, Gipuzkoako hiriburuan barna ibiliko da, baina Zaloa ez dakizu ere urduri ote zauden, kostatik Bizkaira egingo duelako paso eta Lekitxoraino iritsiko da gaur, okerrez banabil. Bai, egia da. Hasteko zein ederra ere garatzi, testu inguru hori, errealitate hori, euskaldundu den lurralde baten errealitatea ere, zein ederra den aipatzea gustatuko litzaidake. Gaur Bizkaiara egingo du salto, korrikak lehen aldiz edizio honetan. Gaueko 12etan pasako da Lekeitiotik ez dakiten biharragian. Normalean baino nekatuago egongo naiz lanean, agian nabarituko da. Urduri agian egongo da, Egoibelategi gure lankidea, bere txanda ere, badelako momentu honetan. Gurekin dago? Telefonoaren beste aldean dugu Egoibel. Bai, egunon, hemen nago. Hemen nago, isil hemen denen entzuten, zenbat goza polit entzun ditugu eta zuzenak denak duela gutxi. Neure aldetik, ena urduri, pozpozik nago laguna, gointxertan paseantxo eristen, paseotxo eman izan naiz neure txetikan horeretan, eta gero gaur korrikan parte hartuko dut, kontrako norabidean, neure herrian paseantxoan hartuko dut, aurreratuko dizuet, akaso zertxoet beranduago iritsiko dela, ze uste dut momentuz korrika oraindik ez duela pasai honi bani gainditu. Gainera, bertan kale zarra zeharkatzeko jendan dana batzen da, gero helduko da dagoeneko une ikusgarri hori dena, ikusten dugunean lekukoa San Pedro eta San Juan arteko, edo San Juan eta San Pedro arteko motora zeharkatzen, eta pentsatzen dut hori dela eta zertxoet beranduago iritsiko dela honea. Baina bai, ari zineten esaten, entzun nintzen adi aekako dizkidek esandakoa, gero baita garatik egindako valorazioa nola egia den emigraziotik azitako eskualdea dela Oarsoaldea, eta osortuko nintzuteke esatera bereziki Pasaia edo eta horreta, eta zentzorretan agian baita esatea, erronkori berak gaur egun berritu zaigula. Ze lortu genuen bezala, garaian, Salamankatik, Galizatik edo eta... Markatu, aldapagatik gotzen genizat eta kostatzen genizait. Baina zeitzen nintzen esaten, hori, garaian mesetatik heldu zitzezigun bezala edo Galizatik komunitate handiak heldu zitzezigun bezala, batzuek mehatxu bezala ikusi zituzenak eta gaur egun gure inguruan euskararen ardatzetako bat ere badirenak, bereziki bigarren belaunaldiak, ez ezagunaztu gaur egun Pasaian bertan adibidez populazioaren 100% inguruan atzerritar jatorrikoa dela, horrek esan edo 10 bizanetik 2 kanpotarra direla, eta badago grina euskara ikastekoa, nik esan aldizuet, zadiez nire koñata, murtzerra da, bera gaur aterako da korrikan, neure jo baterako da lekukoarekin, gointxertan jakin dut, baina horreatu aldizuet, nire koñatan aikako klasean, holako mosaiko bat badagoela, baina ere berean Pasaian txoko argazki erreala dena, badaudelako bertakoak, badaudelako Espainiako hainbat fundatik heldutakoak, baina badaudelako atzerritik etorretakoak, Hego Amerikatik, beste hainbat herrialdetatik, beraz, uste dut korrikak gaur hemen beti bezala indar handi hartuko duela, inguru industrial, postindustrial honetan esango dugu, baina azken urteetan baita ere berregiturak eta urbano oso sakona jasaten ari dena, eta neure aldetik gutxi gehiago esateko, ikusiko nauzuela kaso zuzeneko seinalean, saiatuko naiz aurrean jartzen, berezikia garazia gurtzeko, garazi jungaz aurreko edatzeko furgonetan. Saiatuko naiz aurrekoan, ia tokia dagoen eta ibiliko naiz bixi hola ia harrapatzen zaitu da Antxon edo horeretan punturen batean korrika, eta haizu, esango dugu, gaur ere tokatzen zaigula apur bat arro egotea eta Gaztela eta Galiziatik etorri ziren ondorengoek arro egingo dugula korrika eta bereziki
gonbita egingo diogula, ongi esan dezun bezala, geure herrira datorren orori, gurekin batera, euskaraz bizi dadin. Bai, egongo dira. Bide batez, gauzatxo bat entortu barrizat, bidean, gaur protagonismo nahian nabil, hori egia da ere. Eta pentsatut, bai, gaur, akaso modurik onena protagonismo hori lortzeko dela, eroriko bat eukitza edo eroriko bat simulatzea. Ze, izu esortu dela TikTok kontu bat, ez da? Erorikoekin. Bai, jakin aurten ala ere goi, txiribuelten urtea dala, Jendea erortzen da, baina estiloarekin txiribueltak egiten ari da jendea. Horregatik esan dut simulazioarena, nahi iruditu zait aurten erori diren bat baino gehiago parkurtzaleak bat zirela. Ez dakit esaten, zaila da, normalean oso azkar gertatzen dira, baina bitu esango nuke azkenekoz atzo malerrekan ikusi nuela azkeneko txiribuelta, aur txiki bat zen, eta bakoitzak badaki ze gaitasun ditu, baina adinak normalean ere laguntzen du, eta oso azkar altxatu zen, eta korrika egiten jarraitu zuen. Igual ere, aekari mezutxo bat, nik uste dut XXXS petuak sortu behar direla, bereziki aur txikien entzat, batzutan iaia arrastakara ematen dituzelako, egia da oso irudi politak izaten direla, baina korrika egiteko uste dut apur bat deserosoa egiten zaiela aurrei, eskerra gero eskoletan eta ikastetxeetan ere haien peto propioak ere sortzen dituzten, eta ze polita den hori ere bai, Ideia ona hori garazi, ideia ona, baina Uzten, joan beharko gara tertuliago eskerrik asko gertuko argazkionengatik, garazi, zaloa eta egoi, baina gaurkoan urrekalatu dugu tertuliarena eta Ikerren kantua sartu behar dugu ere, beraz ez gehiaginekatu, animo gaurko egunarekin, eta gero izango dugu berri ere zuen berri, eskerrik asko. Gero arte. Aio. Egunon ekipo, egunon entzule zer moduz. Beno, gaur... ez tekit Donostiako erreakzioetik korrik irtengo zareten edo ez. Kostaldetik etorriko da gero, gure herritik horietik ere pasako da. Herria urduri dago, zergatik ez. Hori ere aitortu behar. Korrika pasatzen du bakitzan badaki balako ez. Halako urduritasun bat sortzen dela, zierrera berezi bat ez, sortzen dela. Bueno, ekarri nahi izan dut gaur, Euskorriren sautrela, eta motiboa simplea, elebakarrei zuzenduta erabat kantu hau, ez dago besterik ez. Nik azken egunetan ikusi ditudan erreakzio eta abarrak kontuan hartuta, orainek ezin dut ulertu elebakar den horrek eleaniztasuna ez ikustea onura bezala. Hortaz, eleaniztasuna beti izango ez onura eta niretzat behintzat. Eta geroz eta hizkuntza gehiago jakin, geroz eta hobe dela pentsatzen dudan honetatik, kantu hau ekarrena izan dut, nolabait ere argi utziz hori pentsatzen duena. Niretzat lelo hutsa dela. Egun hori izan, aio. Euskara da kanpora eta goazen denok dantzara. Euskara lauda ezak garaziko herria, zeren handik hartu baituk behar huen grazia. Lehenago ibai hintzen hizkuntzarik azkena, orain berriz izango haiz guztietan lehena. Eta lelori bai lelo, leloa zarai leloa. Eta lelori bai lelo, leloa zarai leloa. Euskara da kanpora eta goazen denok dantzara. Euskaldunak edo nondik preziatu ziraden, baina haien mintza eraztenak ziren burlatzen. Inongo liburuetan eskribitzen ez baitzen, orain ikasiko duten nola gauza ona zen. Eta lelori bai lelo, leloa zarai leloa. Eta lelori bai lelo, leloa zarai leloa. Euskara da kanpora eta goazen denok dantzara. Euskalduna den guztiak burua altza beza, gorenean ikusiko baitu bere hizkuntza. Printze eta jaun guztiek hura eskatzen dute, paperetan ikusita ikasi behar dute. Eta lelori bai lelo, leloa zarai leloa.
eta lelori bai lelo, leloa zara ireloa, euskara da kanpora eta goazen denok dantzara. Gogo hori kumplitu du Garaziko gizonak, eta haren adiskide bordelen dagoenak. Lehen inprimitzailea euskararen hura da, euskaldunak eskerturik aurkitu behar gara. Eta lelori bai lelo, leloa zara ireloa, eta lelori bai lelo, leloa zara ireloa, euskara da kanpora eta goazen denok dantzara. Informazioaren aria naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Epaileak Amaia Zabarteren kasu artxibatu du, ez duelako ertzaintzaren karga batean jasandako tiro eta ostikoa ikusi. Iker Sarriegi, Zabarteren abokatua. Y que no cargaron, que no echaron ninguna pelota foam en ese momento. Lander Martínez, egunon. Egunon Pegi eta egunon, entzuleok, familiak errekurtsoa jartzeko aukera du Joseba Naboa Zabarteren bikotekideak mezu bat idatzi du isa sare sozialean argi utziz ez dutela amore emango. Zabartek berak ere borrokan jarraituko dutela berretsi du. Bastante claro que la verdad es la que es y que yo creo que la jueza lo verá y seguiremos con el procedimiento. Eta justiziara ere helduko da Silvia Alonso Espainiar estatuko indarkeria matxistaren azken hildakoaren kasua. Jaiotzez irungoa zen eta joan den larun batean Zaragozako Las Fuentes auzoan hil zuen bikotekide ohiak tiroz. Merkatuak nasi ostean Donald Trumpek 3.000 soldadu gehiago bidaliko ditu gerrara. Venezuelarekin egin zuen moduan, Trumpek diona da egungo Irango buruzagiak oso ezberdinak direla eta negoziatzen hasiko direla. They're going to make a deal. They're going to make a deal. They did something yesterday that was amazing, actually. They gave us a present, and the present arrived today. Esan du ere diru asko balio duen oparia eman dietela, baina ez du bestelako xetasunik eskaini. Eta Israelek azan erabilitako modus operandi berdina Libanon erabili duela salatu du Francesca Albanese, Palestinako nazio batuen erakundeak duen errelatore bereziak. Why, if the International Court of Justice says that the occupation is unlawful, and member states have an obligation not to aid and assist. The member states have an obligation not to transfer weapons to a state that is committing war crimes. Zalantzan jarri du nolatan estatu ezberdinak Israelekin harremanak mantentzen dituzten, nazioarteko justizia gorteak esan badu okupazioa legez kanpokoa dela eta estatuek ez laguntzeko derrigortasuna badute. Eta gure ere itzuliaz esango dugu ere, Euskal Autonomia Erkidegoko gasunek iaz baino 5,4 gehiago bildu dute urteko lehenbiziko 2 hilabetetan, 3.826 milioi euro jaso dituzte zehazki. Zeharkako zergetan ere joera goranzkoa da, horren adibide argia da beza. Izan duen 7,3ko igoerak berresten du Euskal Ekonomiaren oinarri nagusia kontsumoa dela, 1.267,4 milioi eurorekin. Eta martxoaren 24 egun seinalatu izan da Argentinan 40 urte bete baitira Latinoamerikako diktadurarik latzena, sistematikoena eta odoltsuena estatu kolpea izan zenetik. Milaka lagun irten dira kalera egia, justizia eta erreparazio eskatuz. Buenos Aireseko Maiatzaren plazak gainezka egin zuen baita inguruko kaleek ere. Mario Santutxo da, 30.000 desagertuetako baten semea. AFP agentziari egin dizkio adierazpenak. Hoy se cumplen 50 años del último golpe militar que dio lugar a la dictadura más sangrienta de la historia argentina y 50 años después volvemos a vivir un gobierno fascista, ¿no? De ultraderecha. Eta EH Bilduko ultraeskuinari alternatiba eraikitzeko Argentinako martxan izan da. Gorka Lejabarri eta EH Bilduko harreman politikoetarako idazkariak naiz irratiari esan dio egoera gogorra eta bitxia ikusi dutela egun Argentinak duen gobernua dela eta. Egoera gogorra eta bitxia, zeren alde batetik 50 urte bete direnean, estatu kolpetik, badago Argentinan gobernu bat, eskuin muturrekoa, ari dena eskubide orokorren kontra bortizki egiten. Gobernu horren errelatoa ere ez dator bat Argentinan urteen poderioz eta memoriaren inguruan egin den errelato hegemonikoarekin.
esango dugu baita ere Bilbok festa giroan bukatuko duela 24. korrikaren helmuga igande honetan, amaiera ekitaldia udaletxe parean ospatuko da 12:00. Ekitaldiak hainbat gunetan egongo dira publiko mota guztiei begira, haien artean Labasu, Añube, Bele eta Miserabliak bezalako artistek kontzertuak eskainiko dituzte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan badan nabarmentzeko jazuerarik, Lander? Aipatzeko dugu izan den istripu batengatik 14 errepideko 113. kilometroan Bilbon Irungo norantzan autopilaketak daudela uneotan. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Ikerri Berluzeak. Atzoko onaldiaren ondoren, asteazken honetan eguraldiak berriro ere okerrera egingo du. Goizean jada Kantauriar isurialdean hodei asko agertuko da eta han hemenka eta bereziki mendi inguruetan eurilan karpixka bat ere izango da. Ego isurialdean aldiz, goizeko lehen orduetan ostarte politak irekiko dira, baina bertan ere goizean zehar hodeiak nagusituko dira. Eta gainera eguerdi alderako iparraldetik fronteat sartuko denez lurralde osoan zeruak estaltzera egingo du. Arratsaldean fronte honen bitartez, Kantauriar isurialdean zaparrada batzuk emango dira. Zaparradak orokorran ahulak izango dira, ez du euri askorik egingo, baina han eta bereziki mendi inguruetan tarteka bizi-bizi botako du. Araba eta Nafarroa erdialdera euri pixka bat pasako da, baina oso gutxi eta lurraldearen hegoaldean ateri egongo da. Haizeak batean mendebaldetik joko du, baina goiz erditik aurrera ipar mendebaldera egingo du eta tarteka bolada zakar batzuk utziko ditu, bereziki kostaldean mendi inguruetan eta Ebro bailaran. Temperatura minimoek antzeko baloretan jarrituko dute, bat zeropetik eta 8 gradu bitartean errendituz, galderakada nabarmen xamarra jasango dute, Kantauriar isurialdean 10 eta 13 gradu bitartean errendituko dira, eta Ego isurialdean 8 eta 16 gradu bitartean, temperatura maksimoetan freskoenak, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz, Erriberan. Edelteietxea teknikan, martxoak 25 da, asteazkena. Informazioaren aria. Epaileak Amaia Zabarteren kasu artxibatu du, ez duelako ertzaintzaren karga batean jasandako tiro eta ostikoa ikusi. Joseba Noboa bikoteak borrokan jarraituko dutela aldarrikatu du jada itsasolean. Gertakariak izan zirenetik 2 urte bete direnean, epaileak ziurtatu du ezin dela zehaztu Zabarte lurrera erori zenik, buruan foam jaurtigai baten kolpea jaso ondoren agenteetako batek tiro egin ostean. Halaber, ez du ikusi bideoak gorabera ertzen batek ostikoa eman zionik erorita zegoenean. Iker Sarriegi familiaren abokatuak epailearen esanaren berri eman du hedabideen aurrean Donostiako Justizia Jauregiaren kanpoaldean. Y que no cargaron, que no echaron ninguna pelota foam en ese momento. Familiak errekurtsoa jartzeko aukera du. Joseba Noboa Zabarteren bikotekideak mezu bat idatzi du isa sare sozialean, argi utziz ez dutela amore emango. Hala dio, gaur deskonektatu eta aire hartuko dut, bihar borrokan jarraituko dugu, justiziari buruz pentsatzen dudana esaten badut, kartzelan sartuko naute. Izorratuta eta jipoituta, horrela sentitzen gara, gaineratu du. Zabartek berak ere borrokan jarraituko dutela berretxitu. Bastante claro que la verdad es la que es y que yo creo que la jueza lo verá y seguiremos con el procedimiento. Bere autoan Perez Asenjoko onartzen du auzitegiko medikuaren txostenak ziurtatu zuela zale txuri urdinak kolpea izan zuela buruaren ezkerraldean, baina nabarmentzen du ezin duela lesioen kausarik eta inpaktuaren objekturik ezarri edo baztertu. Bideoetan argi eta garbi ikusten da Zabartek errondo pasealekua zeharkatzen duela erdibitzailetik topoaren geltokirantz, agentek korrika egiten zuten tokitik alde egiten saiatzeko eta handik metro gutxira haien parean erortzen dela kolpe handi bat jasan ostean. Eta hain zuzen Espainiar gobernuaren menpeko kostas erakundea da, Santanderren hautsi zen pasabidearen mantenuaren arduraduna, 6 gazte hil ziren egurrezko pasabidea erori zenean, 3 bizkaitar barne, epaileak kostaseko 2 funtzionarioren aurka jarri du abian ekintza penala, proiektuen zerbitzuen nagusia eta lanen departamenduaren zuzendaria. Kasuaren instrukzioan arduradun den epailearen arabera, Espainiar gobernuaren menpeko kostas erakundea da pasaelaren mantentzeaz eta kontserbazio egokia bermatzeaz arduratzen den erakunde bakarra. Horregatik, lanen zaintza behar bezala egiteko egon daitezken erantzukizunak bere gain hartu behar dituela ebatzi dute. Eta berriz, Silvia Alonso Espainiar estatuko indarkeria matxistaren azken hildakoa, jaiotze zirundarra da. Joan den larun batean, Zaragozako Las Fuentes auzoan hiltzuen bikote hoiak 59 urteko emakume horren amaren familia
Galiziatik etorri zen, baina ama eta izebak Pasaian jaio ziren. Familia handitu zenean urten Poderioz, Trintxerpen eta San Pedron finkatu ziren, baita Donostiako Altza auzoan ere aiton amonak bizi zirelarik bertan. Erasotzailea bere bikotekidea izandakoa Alonsaroen lantokian izan zen zain eta hainbat alditan tiro egin zion kirol arma bat erabilita. Merkatuak nazio estean Donald Trumpek 3.000 soldadu gehiago bidaliko ditu gerrara, magnateak esan du opari handia egin diola Irani azken adierazpenekin. Trumpek iragarritako negoziazioak gezurtatu gelditu ostean, agerikoak gelditu dira petroleoaren merkatuan nolako salerosketa espekulatiboak izan diren. The Financial Times egunkariaren arabera, 6.200 kontratu saldu ziren, ezazpiak amar gutxi, 6 eta 49 eta 6 eta 50 artean. 15 minutu beranduago, Trumpen iragarpenak prezioen jaitsira nabarmena ekarri zuen. Analista ezberdinak zaila ikusten dute halako kasualitate bat frogatzea, hala ere zalantzan jarri dute salmenta horien ezoikotasuna. Venezuelarekin egin zuen moduan, Trumpek diona da egungo Irango buruzagiak oso ezberdinak direla eta negoziatzen hasiko direla. They're going to make a deal. They're going to make a deal. They did something yesterday that was amazing, actually. They gave us a present, and the present arrived today. Esan du ere diru asko balio duen oparia eman dietela, baina ez du estelako xetasunik eskaini. Adierazpenetik harago, Pentagonoak 3.000 soldaduko brigada bat prestatzen hasi da. Ostiralean heltzea aurreikusten da Trumpen epe muga berriaren azken egunean. Baliaturiko unitate motagatik aurreikusten da kargeko irla okupatu dezaketela. Israelek berriz Gazan erabilitako modus operandi berdina Libanon erabili duela salatu du Francesca Albanese, Palestinarako Nazio Batuen erakundeak duen errelatore bereziak. Ez baldin badago Israeleteko interbentzio masiborik, bide egokiena harreman ekonomikoak moztea dela aldarrikatu du. Why, if the International Court of Justice says that the occupation is unlawful and member states have an obligation not to aid and assist, the member states have an obligation not to transfer weapons to a state that is committing war crimes. Zalantzan jarri du nolatan estatu ezberdinak Israelekin harremanak mantentzen dituzten. Nazioarteko justizia gorteak esan badu okupazioa legez kanpokoa dela eta estatuek ez laguntzeko derrigortasuna badute. Thousands detained without charge, held in inhuman conditions, beaten, shackled, sexually abused, denied medical care, starved, raped. Torturak eta atxiloketa ilegalak ohikoak bihurtu direla salatu du. Eta ipatuko dugu baita ere EH Bildu Elkarrekin Podemos IU, BDZ eta Sanitarias kontra el genocidio plataforma Ali Arab taldearekin batera Arabako Foru Aldundiari eskatu diote Buesa Arenan Israelgo taldei jokatzen eragoztea. Talde hauek estatu genozida baten ordezkariak direla azaldu dute. Utilizando sus competencias y los mecanismos legales que tiene para hacerlo, que cierre las puertas del pabellón Buesa Arena a los representantes israelíes y a este evento que no es sino un evento de normalización y de blanqueamiento de los crímenes de genocidio de Israel. Maccabi Tel Aviv eta Apoel Tel Aviv Euroligako parte diren bi taldeak martxoaren 27 eta apirilaren 7 jokatu beharko dituzte, edo hori behintzat aurreikusia dago beraien partiduak Buesa Arenan ate itxiekin. Goizeko 8:13 dira. Euskararen telefonoan jasotako intzidentziak oinarri 2025ko hizkuntza eskubideen egoera aurkeztu du behatokia. Kexuen aitzinean ez erantzutea ala bestelako lehentasunak daudela esatea larritasunaren irla da eta hizkuntza eskubideek urraketez jabetzera eta antolatzera deitu dute. Garbinega UBK behatokiko zuzendariak joan den astean eman zuen 2025ko intzidentzien datuen berri sare sozialen bidez. 2025an denetara 984 izan ziren. Horietatik 883 kexak hizkuntza eskubideen urraketen berri eman zutenak. Baina zoriontzea, iradokizunak eta kontsultak ere izan ziren. Eta nola ez, kexak bideratuta hainbat aldaketa eragitea ere lortu genuen.
Behatokiak adierazi duenez, Euskal Hirigune Elkargoa, Lakuako Gobernu eta Nafarroako Gobernuaren kasuetan, herritarrek berariaz informazioa eta tramiteak euskaraz nahi dituztela adierazi behar izaten dute oraindik ere. Zenbait lanpostu publikotan euskararen ezagutza ez izateak zerbitzua bera ez ezik sistema osoak ere euskaraz funtzionatzeko izan behar luken gaitasuna oztopatzen du. Azpikontratatutako zerbitzuetan berriz, hizkuntza betebeharrekiko klausula falta dira edo ez betezeak kontrolatzeko mekanismoak. Bestalde, Espainiar Estatuaren administrazioari dagokionez, azaleko aldaketa batzuk egin diren arren, praktikan euskararen aitotzak bigarren mailan jarraitzen du, eta herritarrek euskaraz aritu direnetan eragozpenak jarri dizkietela salatu dute. Frantziar Estatuaren administrazioen ukazio sistematikoak bertako hizkuntza eta hiztunen eskubideen zapalkuntza erabateko eragiten duela gaineratu du ere behatokiak. Zerbitzu publiko gehienak euskaraz jasotzeko ezintasuna salatu dute herritarrek, baita justizia, hezkuntza edo osasungintzako albo kalteak ere. Zuko dugu baitare Peio Otxandianok iragarri duela. ELA-Lab, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuei proposamena aurkeztuko diela administrazio publikoko lanpostuetarako hizkuntza eskakizunen auzia konpontzeko. Euskadi Irratian eskainetako elkarrizketa batean Otxandianok esan du proposamen inklusiboa dutela enplegu publikoko hizkuntza eskakizunen inguruko desadostasunak konpontzeko. 3 herrialde hauetako sindikatu nagusi dituko diet, idazkari nagusi dituko diet, ELA, LAB, Komisiones Obreras eta UGT, eta helaraziko diet guztiei guk hizkuntza eskakizunen afera honi konponbidea emateko planteatzen dugun proposamen zehatza. Otxandianok adierazi duenez bere proposamenaren abia puntua da enplegu publikoa lortzeko euskara ala erdera eskatu berdela, baina defini daitekela progresibotasun indize bat testuinguruaren ala lanpostuaren arabera. Honen arira dei egin die EAJari ala PSeri EH Bildurekin esertzeko aferari irtenbide bat emateko azaldu du haien erantzukizuna dela polarizatzen ari den eztabaida honekin amaitzea. Gaur mikrofona hauetatik deia egiten diet EAJ eta PSeri eseri daitezen mesedez gurekin afera honi irtenbide bat emateko. Hemen eztabaida bat polarizatzen ari da. Eta guk ez dugu polarizaziorik nahi. Baina pilota legebiltzarkidean ordezkaritza daukagun alderdien teilatuan dago. Euskal Herria batera ekimenak antolaturiko aberri eguna babestu dute Sabino Arnana Agirre Lehendakaria Center eta Olaso Dorrea Fundazioek dei egin dute konpromiso kolektiboa areagotzeko nazio proiektuan inflexio puntu lortzeko aurten. Euskal Herria baterak Lizarran egingo du bere ekitaldia martxoaren 28 goizeko 11:30 aurrera. Zehazki, Euskal Herria bateraren izenean Ekina Torra Sagastik aldarrikatu du aberri eguna Euskal Herritarron egun nazionala dela eta honen bestez defendatu du egun hau elkarrekin ospatzeko eremua izan behar duela. Euskal Herriko aberri eguna, Euskal Herritarron nazio egun hau ospatzeko eta modu batean ospatzeko eskubidea elkarrekin ospatzeko batzeko eremuak behar ditugulako sustatuak. Batasun hori irudikatzeko Sabino Arana Fundazioko Agirre Lehendakaria Zenterreko eta Olaso Dorrea Fundazioko ordezkariak bat egin dute ekimenarekin. Irati Jimenez Olaso Dorreako lehendakariak adierazi du Euskal Herriak zalantza eta erronkez beteriko testuinguru batean ospatuko duela aurtengo aberri eguna. Euskadik zalantza eta erronkez betetako testuinguru batean ospatuko du aurtengo aberri eguna. Olatu involuzionistak nazioarteko egitura juridikoa leherrarazi egin du, dagoeneko nahiko ahulduta zegoena, eta gerren eskutik ziurgabetasun politiko eta ekonomiko handiko egoera ekarri digu. Ainara Zelaia Sabino Arana Fundazioko ordezkariak oreitarazi du 2026an 150 urte betetzen direla Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako foruak abolitu zirenetik eta Euskal Herriak subjektu politiko izateko borrokan jarraitzen duela. 150 años después, Euskal Herria sigue exigiendo ser sujeto político y decidir su futuro, para garantizar su lengua, cultura y el bienestar de su ciudadanía. Eta Lierniezen Arro Agirre Lehendakari Zenterreko ordezkariek balian jarri du aurtengo aberri eguna proiektu nazionala berresteko eta konpromiso komunitarioa bizi berritzeko. Aurtengo aberri egunak beraz, gure proiektu nazionala berresteko balio behar du. Baita gure konpromiso komunitarioa bizi berritzeko ere, instituzionalizazioaren eta burujabetzaren arloan erronka berriei heltzeko eta ehun sozial elkartasunaren, eskuzabaltasunaren eta anbizio kolektiboaren inguruan aktibatzeko.
Aipatuko dugu baita ere Imanol Pradales, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako lehendakari eta Pedro Sánchez Espainiako presidente ostiral honetan bilduko dira Madrilen bialdeko batzordearen laugarren bileraren esparruan. Aireportu eta immigrazio gaietan aurrera pausoak asmo dituzte, baita Irango gerraren inguruko ondoriei buruz hitz egin. Mario Barretxe. Jaurlaritza oso kezkatuta dago bizi dugun egoera geopolitikoarekin eta Iraneko gerrateak izaten ari den eta izan ditzaken ondorioegatik. Bileraren gai nabarmena edo garrantzitsua gerratearekin loturiko eta hartu beharreko neurriei buruzkoa izango da. Urtarrilaren 27an egin zen azken bileraren arira Pradales lehendakariak iragarri zuen Lagoako exekutiboaren lehentasunen artean aireportuen kudeaketa dagoela. Joan den astelehenean jada akordio bat lortu zen bialdeen artean, naiz eta horrekiko interpretazio desberdinak egin diren. Aireportuen lehentasunaz gain migrazioari buruzko beste gai batzuk ere zintzilik daude iparraldeko muga eta eskumen gehiago tartean. Osasuna sailaren eskaerei erantzunez eta segurtasuna lege neurriak hartzeko eta justizian baliabide gehiago izateko beharrarekin intzidentzia anitzeko egoerak saiesteko lakuaren iritziz. Ikusi beharko da gainera Yolanda Díazen lan ministerioaren mendeko gizarte segurantzaren arloko eskuduntzetan aurrerapenik emango den horiek oraindik zehazteke baitaude. Eta aipatuko dugu baita ere, arlo instituzionaletik ere, Lakuako osasun sailak iraungitako txertoak nondik nora joan ziren jakiteko ibilbidearen txostenak aldatuz joan direla. Ikerketa batzordearen txostenean, otsailaren 19tik 27 eraldatu eta esitako farmazia zerbitzuetan galtzen dira loten trazatuak. Txosten hau ez zitzaien momentuan hedabidei helarazi eta orain berriz Lakuako gobernuak legebiltzarrari eskatu dio ez dezala bere webgunean dokumentu hau argitaratu. Garak martxoaren 2an aurreratu zuen iraungitako txertoen bueltan loten trazabilitatea oinarri hartuta ikerketa batzordeak egindako Osakidetzaren txertaketa prozesuaren analisia. Otsailaren 19ko dokumentu hartan argi zioen txerto haiek nondik nola pasa ziren aztertzerakoan. Esietako farmazietan galtzen zela arrastoa. Zein txerto zein zentrotara bidali zen jakin badakitela gehitzen du, baina loten trazabilitate zehatza galdu egin zela. Informazio hori zekarren zirriborro hura pertsona gutxik ezagutzen zuten eta Gararen gana iritsi zen. Baten batek susmoa zuen txosten hori desagertu edo aldatu egingo zela. Txostenaren aurkezpena martxoaren 3an eta modu oso arraroan egin zuen osasun sailak. Txostena ez zien entregatu kazetariei eta otsailaren 27an beste bilera bat egingo zuela ikerketa batzordeak esan zuten. Txostena parlamentura iritsi zen, baina webgunean ez publikatzeko eta informazioa ez zabaltzeko eskastu zitzaioen bertako ordezkaritzari. Kontua da, otsailaren 27ko bileraren ondoren txostena aldatu egin zela eta datu batzuk baztertu nahita. Aipatuko dugu baita ere Donostiako 510 familia haien etxetik ateratzeko arriskuan daude 2028an Bentaberriko etxe bizitzek, Lakuak ezarritako babes erregimena galtzen dutenean eta Blackstone inbertsio funtsaren esku gelditzen direnean. Astearte honetan irtenbide globala eskatu dute Gasteizko legebiltzarrean. Imanol Sáenz alokairuko presidenteak egoera hau azaldu du eta espekulazio huts moduan definitu du. Había ya unas cartas de por medio que se extinguían los contratos, gracias a la intermediación del gobierno vasco, pues se va a prorrogar hasta 2028, que deja ya de tener la calificación de VPO y pasa a mercado libre, o sea, especulación pura y dura. Egoera 2016an aldatu zen promozioa testa sozimi enpresaren esku geratu zenean Blackstone inbertsio funtsari lotua. Enpresa honek 37 familiari jakinarazi die jada ez duela kontratuak berritzeko asmorik. Familiek eraikuntzaren kostuaren bikoitza ordaindua dute ere haien etxetik ateratzeko arriskua dute. Batzordean parte hartu duten talde parlamentarioen babesa jaso dute EAJ, EH Bildu, PSE eta Sumar, PP eta Vox ez dira saioan izan. Adrián Anclares, PSeko legebiltzarkideak adierazi du denbora irabazi dutela epe luzerako irtera bat bilatzeko eta horrela izan dela auzokideen eta elkarten lanagatik ez ezik Denis Itxaso sailburuaren aleginagatik ere. Hemos ganado tiempo para intentar buscar una salida permanente y estable a largo plazo. Y si ha sido así, ha sido por el trabajo que ustedes han realizado, un trabajo muy importante. Nosotros también les queremos dar las gracias y, como decía, también por el trabajo del consejero Denis Itxaso. Un consejero que yo creo que ha demostrado que entiende perfectamente cuál debe ser la función de un servidor público. Bere partetik EH Bilduk egoerari aurre egiteko proposamena egin du. Alde batetik Jaurlaritzak etxe bizitza babestu horiek lehentasunez erosteko duen eskubidea egikaritzeko urratsak egitea eta hauek behin erosita betirako kalifikatzea etxe bizitza babestu gisa. Honela azaldu du Itziar Murual legebiltzarkideak.
Eusko Jaurlaritzari eskatzen zaio, 510 etxebizitza babestu hauetan, lehentasunezko eskubide hori gauzatzeko beharrezkoak diren ekintza juridiko guztiak azter ditzala eta hala badagokio abian jar ditzala lehenbailen. Bigarren puntuak kalifikazio iraunkorrari buruzko eskaera egiten du, bertan Eusko Jaurlaritzari eskatzen zaio etxebizitzak eskuratutakoan haiei prezio muga dakarren etxebizitza babestu publikoaren kalifikazioa modu iraunkorrean ematea. Eta aipatuko dugu baita ere Bilduko osoko bilkura monografikoa egitea eskatu du bizitzaren garestitzeari, zerbitzu publikoen iraunkortasunari eta etxe bizitzaren krisiari aurre egiteko. Pello Txandiano Bilduk Gasteizko Legebiltzarrean duen bozeramaleak iragarri du, datorren astean osoko bilkura monografikoa eskatuko dutela bizitzaren garestitzari nola aurre egin, jendeari segurtasuna ematen dioten zerbitzu publikoak nola bermatu eta etxe bizitzaren krisiari nola aurre egin aztertzeko. Euskadi Irratian izan da. Guk aste honetan erregistratuko dugu gai horren inguruan monografiko bat, pleno monografiko bat egiteko proposamena. Uste dugu ariketa hori falta dela, nola egin aurre bizitzaren garestitzeari, nola bermatu zerbitzu publikoak hurrengo urteetan, horrek emango baitio jendeari segurtasuna, nola egin aurre etxe bizitza krisiari, ze hor jokatzen da neurri handi baten baita ere jendearen segurtasun bitala, eta bar. Eta horri begira, uste dugu, behar dela, sakoneko ariketa bat, hori pleno monografiko baten bidez egin daitekela. Goizeko 8:25 kontu ekonomikoak aipagai goiz honetan ere, izan ere Tubos Reunidoseko zuzendaritzak 285 kaleratze aurkeztu ditu enplegu erregulazio planean, hasieran proposaturikoak baino 16 kaleratze gutxiago, askotariko erreakzioak eragin ditu plan honek. Lab sindikatuak enplegu erregulazio espedienteak gauzatzeko erabakia salatu du, beste behin ere enplegua suntsitzea, altzirugintza ixtea eta logistika kanpora ateratzea oinarri dituen plan batekin aurrera jarraitzeko borondatea berresten duelako alde sozialak planteatutako alternatibai jaramonik egin gabe. ESKak bere partetik adierazi du beharrezkoa dela Amurrioko enpresa batzordearen gehiengoak martxoaren 16tik deitutako greba mugagabeari eustea eta enplegu erregulazioko espedientearen aurka egitea ofizialki jakinarazi ondoren. Gainera zalantzan jartzen du 285 irteren borondatezkotasuna, manipulazioarekin, xantaiarekin eta ixteko mehatxuekin lortutakoak. Horrela azaldu du ESKako ordezkari Gorka Abaskalek. Siguen siendo despidos que han estado muy condicionados por las amenazas y la manipulación que ha hecho la empresa para llegar a ese número. La hoja de ruta es continuar con la huelga hasta conseguir los objetivos, que son la retirada del ERE. Y una vez retirado ese, es negociar lo que se tenga que negociar, pero sin presiones y cosas voluntarias, realmente voluntarias, sin ningún tipo de amenaza por parte de la empresa. Gainera, adierazi du sindikatuek behin ere ofizialki aurkeztu ostean epaitegietan inpugnatuko dutela, naiz eta legiteak ez duen balioko. Por otro lado, impugnar el ERE, porque toda la parte social hemos entendido que las causas no están justificadas, que no están acreditadas y que el ERE es injusto y que no debería haberse siquiera planteado. Komisiones Obrerasek bere partetik adierazi du Amurrioko Tubos Reunidoseko langileek hitz egin eta iritzia eman beharko luketela lantegian greba mugagabea mantentzari buruz eta erabaki garrantzitsu guztiei buruz. Gainera, borondatezko 285 bajek konpainiari bideragarritasuna emango dion industria plan indartsu bat artikulatzeko lehen urratsa izan behar dutela ziurtatu du. Eta Euskal Autonomia Erkidegoko ogasunek iaz baino 5,4 gehiago bilduko dute, 3.826 milioi euro jaso dituzte Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako foru ogasunek. Igoera honen atzean zuzeneko zergak daude, Araba eta Gipuzkoan gora egin du pertsona fisikoaren errentaren gaineko zergak, ez ordea Bizkaian, zerga honen bitartez jasotakoak 9,9% igoera izan dute, enpleguaren egoera positiboa berretxiz. Bestelako unea bizi du sozietateen zergak, 2025. Urtean, 162,8 milioi euro bildu baziren, aurten 158,1 milioi euro bildu dira urteko lehenbiziko 2 hilabeteetan. Eta zeharkako zergetan ere, joera goranzkoa da. Honen adibiderik argiena, beza da, izan duen 7,3ko igoerak berresten du Euskal Ekonomiaren oinarri nagusienetako bat kontsumoa dela, 1.267,4 milioi eurorekin. Eta esan beharra dugu baita ere, gure mugetatik kanpo,
Mercosurrekin eta Indiarekin lortutakoen ostean Europar Batasunak merkataritza askeko akordio berri bat sinatu da Australiarekin. Ursula von der Leyen Europako batzordeko presidenteak eta Anthony Albanese Australiako lehen ministroak akordioaren balio estrategikoa nabarmendu dute. Europako batzordeko presidenteak oreka perfektu gisa definitu du Australiarekiko konpromisoa Europar Batasuneko esportatzaileek, ekoizleek eta nekazariek 1.000 milioi euro aurreztuko baitituzte muga zergetan eta Europako esportazioak Australiarantz datozen 10 urteetan 133 haziko direla aurre ikusiz. This agreement is set to add almost $8 billion to your GDP. It will become easier for Australia to export to the European Union based on high standards. Aldi berean, errazagoa izango da Australiarentzat von der Leyenek dioenez, Europar Batasunera kalitate estandar altuekin esportatzea, besteak beste, Europar Batasunari kalitate handiko zerbitzuak eskaintzeko. Albanese berriz, pozik agertu da Bruselarekiko harremanean une erabakigarria suposatzen duelako akordioak. With greater choice in goods and services at lower prices, including important inputs for our manufacturing and primary industry sectors. This agreement will grow our relationship further. Akordio integrala, orekatua eta komertzialki bideragarri gisa definitu du Australiar lehen ministroak, Australiako kontsumitzaientzako kostuak murriztuko dituena eta ekoizleei merkatu berriak irekiko dizkiena. Goizeko 8:30 bagoaz nazioartera, izan ere Nuestra Amerika ontzidiaren lehen itsasontzia heldu berri da. Kubara, Mexikotik etorritako lagunekin eta 32 pertsonez berdinekin guztira. 11 herrialdeetatik heldutakoa dira eta Kubako herriari laguntzeko ahaleginen bat egin dute. Ameriketako estatu batuek ezarritako petroleo blokeoaren ondorioz energia krisia larria bizi duten heinean. Oñatzaizpuru, egun on? Peli eta entzuleak bai, Maguro atunontzia zen lehen eta orain Granma 2 izena du ontzi honek, Habana, Kubako hiriburuan porturatu da. Cuba sí, bloqueo no! Ontziak 30 martonako da. Uharterako 70 eguzki panel baino gehiago ere osasun zentroetarako eta sendagaiak eta higiene produktuak. Horrekin batera oinarrizko elikagaiak, arlanola, arroza, frijoleak eta zerealak. Sabemos que lo que traemos en nuestros barcos es una gota en un océano de necesidades de Cuba, más de 6 décadas bajo bloqueo. Material guztiak bat herrialdetako dohaizetatik dator, naiz eta ontzia Mexikotik abiatu zen, ontzidia bultzatu duen internazional aurrerakoia erakundetik Donald Trump presidentearen administrazioa leporatu diote Kuba itotzen ahalegintzea erregaia, hornidura hegaldiak eta funtsezkoa diren ondasunak moztuta blokeoatik aratago. Ohartarazi dute ondorioak hilgarria direla bai jaio berrientzat edo gurasoentzat, adineko eta gaixoentzat eta ontzidia Kubako herriari elkartasuna adierazteko jarri dela martxan esan dute. El mundo debe mucho a Cuba y ahora es el momento de retribuir esa solidaridad. Entonces nosotros no vimos eso como algo que nos deben agradecer. Laguntza eskatu dute misioa prestatzeko eta Kubako herriari emango dizkioten elikagai eta botikak eskuratzeko elkarrekin esia hautsi, bizitza salbatu eta Kubaren autodeterminazioaren kausa defendatu daitekela ziurtatu dute. Hala ontzidiko beste bi ontzi datozen egunetan ailegatuko dira, herritarrek zain jarraitze duten bitartean, azken aste honetan, itzalaldi handien ondoren laguntza humanitaria jasotzeko zain dira. Astelena Mexikoko presidente Claudia Sheinbaumek esan zuen herrialdeak Kubako gobernuarekin eta estatu batuakekin hitz egiten ari dela bagatazka saiesteko eta ziurtatu zuen Mexikoko agintari beti laguntza humanitarioa bidaliko diotela Kubako herriari. Hoy parte otro barco de ayuda humanitaria de México a la isla. Ondoren asteartean ontzidia lur hartu ondoren, kazetari baten galdera erantzunez esan du inork ezin du da Kubaren pauta erabaki berak baino. La autodeterminación de los pueblos es nuestra constitución y nuestra convicción. Nadie debe definir el destino de otra nación más que su propio pueblo. Y eso lo vamos a defender siempre. No solo porque está en nuestra constitución, sino porque es nuestra convicción. Y el pueblo de Cuba tiene que definir su destino, nadie más. Martxoaren 24 ere egun seinalatua da Argentinan, 50 urte bete dira Latinoamerikako diktadurarik latzena eta sistematikoena eta odoltsuena
estatu kolpea izan zenetik. Milaka lagun irten dira kalera egia, justizia eta erreparazio eskatuz, Javier Milei presidenteren aurka ere egin dute diktaduraren zurik eta salatzeko. Nunca más leloa nagusitu Argentinan, Bidelaren estatu kolpea salatu eta egin zituen barrabaskerien aurrean biktimentzat egia, justizia eta erreparazioa eskatzeko mobilizazioa erraldoia. Desagertuen argazkiak eta pankarta ugari ikus zitezkeen. Izan ere, 30.000 lagun desagerrarazi zituela diktadoreak uste dute giza eskubideen aldeko erakundek. Gertatu zena deitoratzeaz gain, Javier Mileren errevisionismoaren aurrean memoria eta duintasuna eskatu dute. Buenos Airesko Maiatzaren plazan gainezka egin zuen, baita inguruko kalek ere, Mario Santutxo da 30.000 desagertuetako baten semea, AFP agentziari egin dizkio adierazpen hauek. Hoy se cumplen 50 años del último golpe militar que dio lugar a la dictadura más sangrienta de la historia argentina y 50 años después volvemos a vivir un gobierno fascista, ¿no? De ultraderecha, que está queriendo poner en cuestión muchos de los logros democráticos que se han realizado durante todos estos años a partir del movimiento social, del movimiento popular. Maiatzeko plazako amonan aldarrikatzeko zapitxuria buruan jarrita milaka lagun ikusitezkeen, 30.000 desagertu izan ziren, baina beste 100 ume lapurtua gogoratzeko tenorea ere, euren seme alaba hilo edota anai arrebak non dauden esigitzekoa. Javier Mileik 9.000 desagertu izan zirela, gerra bat egon zela eta bi aldeen partetik gehiegikeriak egin zirela idatzi du azken egunetan. Diktaduraren ardura zuritu ditu nolabait eta Buenos Airesko kaleetan horren aurka egin dute. 50 urte geroago, 1.208 pertsona kondenatu dituzte, 350 epaiketetan, baina oraindik 300 bat zabalik daude. Maiatzeko plazako amonek 140 lapurtutako hilo bat topatzea lortu dute, baina beste 300 bat geratzen direla uste da. Duela gutxi ere, Kordobako justiziak 12 gorpu topatu ditu hobi batean. Eta baitare aipatuko dugu Bilduko ultraeskuinari alternatiba erekitzeko Argentinako martxan izan dela. Zazki Gorka Lejabarria eta Bilduko harreman politikoetako idazkariak naiz irratiari jakinarazi dio egoera gogorra eta bitxia ikusi dutela egun Argentinak duen gobernua dela eta. Egoera gogorra eta bitxia, zeren alde batetik 50 urte bete direnean, estatu kolpetik, badago Argentinan gobernu bat, eskuin muturrekoa, ari dena eskubide orokorren kontra bortizki egiten. Gobernu horren errelatoa ere ez dator bat Argentinan urteen poderioz eta memoriaren inguruan egin den errelato hegemonikoarekin. Kontra egiten dio gobernu horren errelatoak 30.000 desagertuen errelato horri, eta beraz alde batetik oso egoera gogorra aurkitu dugu. Bai zuzen, horren adibidea da ere zer nolako talkak izan diren exekutibo eta gizarteak Bidelaren diktaduraz dauzkan errelatoaren borrokaren bueltan. Bai, talka handia dago, gobernu honen baitan badira sektoreak kontra egiten diotenak errelato hegemonikoari. Duela 50 urte gertatu zen horri, gutxietxi edo zuzenean ezeztatzen dutenak gertatutakoa. Eta maila horretan urteetan mugimendu popularrak egindako garaipenetan badago atzeratze bat emateko arriskua. Bai, Bilduk azaldu badela zer ikasia 50 urteren 50. urte hurren honetako memoria ekitaldiez. Badira irakaspen diferenteak, badira gauza ezberdinak gure ustez garrantzitsuak direnak, eta bat da momentu historiko jakin batean lortutako garaipenak ez direla betirako baldin eta ez duzun lortzen kaleetatik, instituzioetatik, oroar borroka politikotik aurrera egiten jarraitzea. Ezin duzu egintzat zer eman, eta beti dago arriskua atzera egiteko. Bigarren irakaspena, etxera eramango nukeena da borroka guztien balioa, eta ze garrantzitsua. Batuko dugu baitaren nazioartetik Euskal Herriko ONGD sareako hartarazi du garapenerako laguntza gutxitu dituztela bertako erakundek, gerra eta ezegonkortasuna mundu mailan nagusitu den heinean murrizketen eta lege aldaketen aurrean elkartasuna eskatu dutelarik.
Hain zuzen ere Bilbon edabideen aurren egindako bilkuran ONGD Euskadi eta Bakeran eta Elkartasunaren fundazioko zuzendari Sonia González kooperaziorako euskal legeak utzitako ondorioak izan ditu ahotan. Kooperazioaren euskal eredu aldarrikatu du eta deszentralizazioa eta eragile sozialen lana goraipatu. Kontua da Euskal Autonomia Erkidegoan gobernuz kanpoko 83 talde daudela garapenaren talde horretan, koordinazio eta laguntza sustatzen dute eta iaz 2025ean EAJ eta PSren gehiengoarekin onartu zen legeak bide ematen du armak edota teknologia militarra garatzen duten enpresekin kolaboratzea. Debekuak kendu zen, hain zuzen, eta horrek nolabait laguntza humanitariarako dirua jaisten du eta militarizazioaren aldeko apustua egiten da. Garapenerako laguntzak gutxitu direla ohartarazi dute finean. Ederto, eskerrik asko Iñatz. Bai, gero arte. Kirol aria, naiz irratian. Jon Uriarte, Atletikeko entrenatzaileak Atletikeko presidenteak, datorren maiatzaren 8an klubaren lehendakaritzako hauteskundeak deitu ditu. Halaber, azken 4 urtetan, Ernesto Valverde entrenatzaileak egindako lana bikaintza jo du eta hain zuzen berarekin asko disfrutatu eta helburuak bete dituztela berretsi du. Astearte honetan egindako prentsaurrekoan iragarri du Jon Uriarte Atletikeko lehendakariak maiatzaren 8an ospatuko direla talde txuri-gorriaren buruzagitza hartzeko hauteskundeak, honela eman du hauteskundeen berri. Estas tendrán lugar en San Mamés el día 8 de mayo. Por tanto, la Junta Directiva cesará en sus funciones el próximo 29 de marzo, fecha en la que se constituirá una comisión gestora. Toda la información sobre el calendario electoral acaba de publicarse en la página web del club y ahí tenéis toda la información detallada. Bestalde Uriartek prentsaurrekoa Ernesto Valverdek azken 4 urteetan egindako lana goraipatu eta honi aitortza egiteko baliotu du. Joan den astean entrenatzaileak denboraldi bukaeran klubean bere bilbidea amaituko duela iragarri ostean. Quería compartir unas palabras de agradecimiento y de reconocimiento hacia la figura de Ernesto Valverde, que como sabéis, la semana pasada anunció que no iba a continuar en el club. La labor de Ernesto durante estos 4 años ha sido fantástica. Yo creo que hemos tocado el cielo. Ha sido una continuidad, por cierto, de las otras 2 épocas en las que estuvo en el club. Hemos sido capaces de ganar la Copa, de llegar a semifinales de la Europa League, a participar en la Champions y todo esto haciéndonos gozar y haciéndonos disfrutar un montón con el juego del equipo. Eta esango du baita ere bihartik igandera bitartean, emakumeen kopa jokatuko dela, Saskibaloi kopa jokatuko dela Tarragonan, IDK Euskotrenek Basket Zaragoza emakumeen Endesa-ligako lidera izango du aurkari final laurdenetan, baina presiorik ez du. Lan txarrak izango ditu ala ere talde gipuzkoarrak, ligako buruan doan Basket Zaragoza izango baita bere arerioa final laurdenetan, baina era berean zer galdurik ez duelako Tarragona lehiatzeko eta gozatzeko leku aproposa izan liteke. Ez da erraza igandean 7 hasiko den finalean IDK Euskotren irudikatzea, baina Saski Baskoniak kopan balentria egin bazuen, zergatik ez du berdinarengo Azu Muguruzazenek. Informazioaren aria. Euskotrenek jakinarazten du. Euskara gara. Martxoaren 29an zatoz Bilbora Euskotrenekin eta ospatu korrikaren 24. edizioaren amaiera jaia. Zerbitzu bereziei buruzko informazioa webgunean eta aplikazioan dituzu eskura. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Aurten ere, 11 egunez eta 24 orduz etenik gabe, korrikaren jarraipen berezia eskainiko dugu 11an. Atarratzetik abiatu eta Bilbon amaitu arte, une garrantzitsuenak gertutik jarraituko ditugu. Eguneko kronikak, zuzeneko konexioak, albiste boletinak eta hiriburuetako saio bereziak izango dira 11an. Horrez gain, 11.eus 24 korrika webgunean, korrikako eduki guztiak zuzenean eta nahieran ikusteko aukera izango da. Baita zure korrikako kilometroaren bideoa ikusi eta deskargatzeko aukera ere. Jarraitu korrika 24 orduz, zuzenean eta euskaraz, 11an. 11, herria egiteko.
Alkainen, hainbeste gustatzen zaizkigu dutxako manparak non hilabete osoa eskaini baitiegu. Zatoz orain Alkainera dutxako manparen hilabetea ospatzera. Zuk aukeratu dutxako manpara eredua eta guk neurketak egin garraiatu eta zure etxean doan instalatzen dugu. Hilabete honetan bakarrik dutxako manparen hilabetea da. Astigarragako Alkainen eta Hondarribiko Alkainen soilik. Bai, Alkainen. Euskal Herriko antzokietara kaka dator. 24. korrikaren ekitaldi kultural nagusia. Bilatu gure agenda korrikaren webgunean. Euskara gara. Piztu irratia, entzun naiz irratia. Bilbo aldea, 82.2. Gasteiz eta Arabako Lautada, 81.5. Donosti aldea, 83.8. Gernika, 86.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Piztu eta entzun naiz irratia. Basabutik zaiku abiatzen, ebenko eritipiak iharausiz. Aizebuek batek gutu hartzen, uizkuntzain gidia erakutsiz. Hasigien gordaska euskaraz ikasten, bordarte eta ezkatz bizi arazten. Ataman genion olha, herrian plantatuz ikastola. Arbaian unpetiara eta basaburian, gure nortarzuna dugu euskara. Euskara gara gütük etzuzun gütün, halaber, euskal kiotan, gure euskal kiorotan, Eda zabal dezagun. Sibagiako Madalena dugu bertan, jorne untzu eta landetan, transmision eta jabilpenari. Goizeko 9 laurden gutxi, heldu zaigu analisi mailaren tenorea eta goiz honetan izango ditu gurekin Joseba Permatx eta Mikel Urdangarin. Egunon? Egunon. Zer modu zaudete? Ederki. Gaur ere korrikari buruz solasean hasiko era, une honetan altzan daukagu eta esango dugu lekukoaren eramalea badela Bizarrain Euskara elkartea. Ea entzungo dugu, zuzeneko seinalea. Hortxe, festa giroan, korrika betiko lez, ez dakit, aukera izan duzu zuen lasterka egiteko, Mikel? Bai, atarratzen izan nintzen, handik Maulera, tartetxo bat egin nuen dena ez, baina tartetxo bat bai, eta, gero esperantza badut, behaseinen ere larun batean korrika aldi bat egiteko, eta gero egia esan, YouTubeen nahiko engantzatuta nago. Beraz, hortik ere harin ez korrika jarraitzen. Hala, gabiltza engantzatuaren hori nik uste dut asko partekatzen dugula. Joseba, ez dakit zure kasua ote den hau ere? Bai. Ni benetan, gainera zenbehala parre egiten dut eta dena, horrekoan txiokatu nuen gaiaren inguruan, baina bai. Ordu desente pasatzen ditut YouTubeen, eran egun pasatzen zen gainera, Nafarroan, gustoko dugun herri batetik han ibili nintzen eta gaur arratsaldez pasatuko da herritik eta beraz gaur gotzatuko dugu horretaz. Baita ere zorionekoa da gaurko honetan Garazi Kastaino lankidea, korrika herrian bertan daukazu. Altzan, egunon Garazi?
Egunon pegi bai, une honetan, oso unkituta nago, altzako nire auzoa Larratxo zeharkatu dugu honezkero, eta Pasaian Txoroko bidea hartu dugu, Roteta eta Oleta zeharkatzen ari gara, eta Kasaresetik bera Pasaian Txotik Pasaian sartuko da berriz, une honetan, etorkinen harrera eta integraziorako zuzendaritzak hartu du lekukoa, euskarak ez du mugarik ezagutzen, jendeak ez du esirik ezagutzen dien kartelak ezagutu daitezke, ze puntu egokia alako lekuko hartzerako izan ere, aurretik tertulian aritu gara Zaloa eta biok Bidebieta eta Trintxerpetik, eta komentatu dugu nola Pasaiako portuko badiaren bueltan gauden herriok, immigrazio olatu handia jaso genuen eta harrera egin zitzaien. Egia da euskarak akaso berpizkunde eta bultzadatxo bat behar izan zuela orduan, baina Gaztela eta Galiziatik etorritakoen ondorengoek euskaldundu egin gara txiki-txikitatik, euskaraz bizi gara eta gurera datozen guztiak ere berdin egitea nahi dugu, beraz ze polita une honetan, koloredun eta oialdun banderola pilo batekin daude, Korrika gainera poz-pozik daude, eta uste dut mezu garrantzitsua dela, euskara gara lelo horren beste erpin bat dela, noski baita ere, eta etorkizuneko horrenkai begira ere oso garrantzitsua. Apur bat serio jarri naiz, baina esango dizute duela 5 minutu konexioa egin izan genu, kaso eztarriari korapilloa eutxi nahian eta malkoak eutxi nahian harrapatuko ninduela. Oso berezia dalako norbere herritik pasatzen denean Korrika, eta akaso ia 7. eguna dugunez nekeak ere laguntzen du emozio horiek azaleratzen. Bai, hala da. Ukigarria ere bai, noski onartuko dizuet eta nik ere kontatuko dizuet, goiz honetan Korrika berriro, bidasoaldetik pasatzen zenez, ezinbestean YouTube begira eta begira ibili naiz. Hala izan da. Baina ez da hori lujoa. Irunetik bitan pasa dela. Bai. Ez gaude kexatzeko moduan, bitan pasa da, aurreko edizio ere Irundikan atera zen, eta zer besterik esango dizuet. Ez dakit. Baina bira, badut bitxikeri bat, Garazi, zuri aipatu nahi dizudana. Ez dakit, fijatu zaren, bereziki pankartaren ezkerreko aldean furgonetatik begiratuta izan da mutiko bat, Korrika, kamiseta batekin txuria eta grisa zena ese bat zeukana eta txapela zeramala, ohiko txapela hauek, gora Euskadiren txapela txuri gorri eta berdea. Fijatu zena mutil horretan? Uste dut dala Hondarribitik zetorren bat, ezta? Zeuden pare bat Hondarribitik zetozenak. Bai. Esan dute mikrofonotik, Trintxerpen harrapatu dut nik Korrika, herriarekin den bilela berriketan, eta hortxe aipatu dute, eta Bidebieta osoa zeharkatu du, altzan ere hasieran ikusi dut, baina oraintxe bertan ez dut ikusten pegi. Hori da, ikusi dugu, nun jaitsi den eta guzti, altzako aldapak, hori kontu seriosa da, eta azkenean, horri ikusi dugu nola egin duen albo batera, eta baita ere Korrikaren jarraipena eginez, Zaloa badiola lankida daukagu, ezakit, jakin nahi dugu, Zaloa, egunon, zunun zabiltza? Egunon, Pegi, baita Garazi eta entzule guztiei ere, begira, ni momentu honetan Intxaurrondon nago. Bidebietan egon naiz orain arte eta harinek eta netorri naiz Intxaurrondo ingurura. Momentu honetan lasai dago auzoa, petodun pare bat pertsona ikusi ditut, gurasoak umeekin. Momentu honetan lasai, badakizue Donostia handia da, osorik zeharkatuko du Korrikak, eta Intxaurrondori ere laister helduko zaio bere txanda. Kontu serioekin aritu zarete, kontu serioez, Korrikak ere baduelako hortik, hori ere gustatuko litzaidake zuekin elkarbanatzea eta aipatzea. Bidebietan hartu dute kilometroa, zuzenean ikusi dugu, Ainara Gregorio eta AEKako irakasle hoiek. Oso historio polita izan du atzean horrek, Ainara euskaldun berria da eta euskalduntze prozesuan berekin egon ziren eta horretan parte hartu zuten AEKako irakasleekin, gaur egun AEKako irakasle hoiak direnekin nahi izan du partekatu lekukoa. Eta horrek ere, ekarri dezake aipagai
gaia, nolako garrantzia duen AEKak gure herrian, nolako indarra edo nolako behintzat alegina egiten duen, ezin dezakegulako astu, korrikak emoziotik asko dauka, korrikak sentimenduetatik asko dauka, denoi sortzen dizkigu ez, tximeletak tripetan, baina berez helburu zehatz batekin sortutako ekimena da. Euska alfabetatzea bultzatzea, AEKari bultzada ematea, alfabetatzea, helduen alfabetatzeari begira. Eta korrikak irauten duen 11 egun eta 10 gauetan ere ezin dezakegu helburu hori ahaztu. Eta AEKako irakasle horiekin aritu gara hitz egiten, nola aldatu den, ez, beraiek irakasle ziren garai horretatik gaur egunera arte korrika bera eta AEK bera, eta hori ere nahi nuke zuekin partekatu, Pegi eta Garazi. Horre hain zuzen, elementurik seriona ez dakit, pixkat partekatuko dugu ere, gure analisi mailan Mikel eta Joseba, ez dakit, nasketa berezia da, festa giroa, emozioa, kunkipena, baina hemen kontu serio bat dago, bereziki herriaren geroa eta gaurkotasunarekiko euskararen afera hainbatetan aipatzen duguna hemen naiz irratian. Mikel? Bai, lehenik eta aipatuko nuke emozioa, alaitasuna, hori ere oso kontu serioa dela, ez? Hartzen balin badegu panoramika bat nondik gatozen kontutan izaten balin badegu, kasu honetan AEK eta korrikari dagokionean, nik akaso azkeneko urtea bakarrik ezagutu ditut, baina, orain dela gutxi irakurtzen nuen, ez? 1982 Nafarroako gobernadore zibilak debekatu egingo ote zuen mehatxu egin zuela, hau da, hortik gatoz, ez? Eta hortik, gaur egungo argazkietarako ibilbide hortan, sekulako lana egin dela, eta hori balioan jartzekoa dela, ez? Eta gero hartzen balin badugu, panoramika orokorrago bat, gaur egungo munduan kokatzen balin bagera, nun eskalada militar betean gauden, nun bestearen kontrako etengabeko gerra bat planteatzen duten, zenbait indar esanguratsuk, uste dut, ekimen bezala, ja propioki ere sekulakoa dela, eta besteak beste, baduela potentzial bat, gure Zilborra Zaragoko zerbaiten parte sentiarazten gaituela, eta uste dut hori neoliberalismoaren aurrean, eta horrek sortzen duen, ez? Sakabanazio sozialaren aurrean, uste dut funtsezkoa dela, ez? Eta gero badago bigarren elementu bat, ez? Eta, Zaloak ere aipatzen zuen, AEK eta korrika desagertzeko bokazioz jaio ziren, ez? Denok bizineko genuke korrika etengabe eta perpetuo batean, baina desagertzeko jaio ziren, hain zuzen ere, helduen euskalduntze eta alfabetatzean, urrats determinanteak emateko eta hori bururaino eramateko. Eta usteet, igandean amaituko da Bilbon korrika, eta orain, fokoa jarri behar dela besteak beste instituzio publikoetan. Ze politika publiko egingo dira, helduen alfabetatzeari dagokionean, aurrera urrats potenteak eman daitezen, ezta? Hor dago, esate baterako, enpleguaren legea, uste dut horrek ere eragiten diola honi. Nola egingo dugu euskera dagokion estatusa eta dagozkion baliabideak izan ditzan Euskal Herriko lurralde guztietan. Uste dut hor jarri behar dela fokoa eta hemen metatzen ari den indar kolektibo ikaragarri hau dena, hori dena bultzatzeko baliatzen asmatu beharko dela. Joseba? Nik lehenik eta behin esan behar dut, Garaziren hitzekin ere unkitu naizela, txikitan justo bidebietan bizitan nintzelako, eta zentzu horretan berak aipatu duen, aurreko olatu migrante horren parte naizelako, ama gaztelatik etorri zelako, eta beraz badakigulako ze lana eta ze aposto egin zuten gure gurasoek, eta baita ere, garai hortako euskaltegi eta gau eskola ze garrantzi izan zuten, euskeraren aldeko olatu bat sortzeko, eta kasu horretan gu ikastoletara eramateko, eta gaur euskeraz bizi ahal izateko berak zioen bezala, ez? Orain une honetan dakagu, erronka berri bat, eta pixka bat lotuta zuk esaten zenuen esaten zenuten horretara, nik uste dut importantea dela kontuan hartzea, esaten dugun emozio eta sentimendu guztien atzean, esaten du arratzoi badagola, baina nik bat nator Mikelek esaten duenarekin, nik uste dut olatu berri honetan, edo honetan
honen parte diren persona, Euskal Herria etorri diren persona berriak, herri honen parte izatera animatuko baditugu, erakarriko baldin baditugu, eta gurekin batera Euskal Herria eraikitzen jarrituko badugu, nik uste dut asko sentimenduetatik, emozioetatik, eta esaten ari garen, gauza guztietatik izango dela, ez? Egia da, arrazoiak ere badirela, eta arrazoi bidez ere adierazi dezakegula, baina arrazoiak batzutan oso makal izaten dira, nik askotan esaten dut ekonomilari bezala datuek alabeharrez behar dutela errelato bat, eta nik uste dut arrazoiek behar dutela emozioak, sentimenduak, eta horiek ezinbestekoa direla, eta nik uste dut zentzu horretan korrikak izugarrizko funtzioa betetzen duela. Esango dugu, korrika Pasai Antxon sartu berri dela, eta Egoi Belategi lankideak ere esan dit, herriko sarreran zela, segituan, kurban, hori esan dit. Garazi, aukera izan duzu Egoi Belategi lankidea ikusteko? Ai, ez, eta beira, justo giro horretan adinen bilela, ia Egoi topatzen nuen ala ez, imaginatzen nuen puntu horretan izango zela, izaten dalako Pasai Antxoko sarrera, ez da, berezko sarrera, bat lehenago sartzen da korrika Pasai Antxora, baina egia da hor normalean antxotarrek festa handia egiten dutela, bandera eta kolore ugari ateratzen dituzela, eta begira nengoen, baina ez dut harrapatu Egoi Belategi gure lankidea, baina ongi esan dezun bezala, Pasai Antxon dago honezkero korrika, Oarso aldeara itzuli da korrika, Donostiara hiriburura itzuli beharko da segida, baina lehenago, Orer eta Errenteriatik igaroko da baita ere, jendetza espero dugu bertan baita ere, baina esango dizuegu oraintxe bertan, bi furgonetak aurretik doaz, bigarrenean noani, hain justu lekukotik gertu, eta gidarien zonaldean nago, hain justu ikusteko ze jendetza dagoen, Antxoko bide bazterretan, korrikaren zain, oraintxe, gara moduko batzuk botatzen ari izadita bernaren garea, suan edo argikin ongi etorri korrikari. Badirudi arazoren batzuk dauzkagula Garazi, baina jendetza hori guk ere ikusten dugu, telebistatikan, jende mordoa doala ere korrikaren atzetik, eta hasi eta buka, ez da ikusten nun bukatzen den oraintxe bertan, behintzat furgonetatik, Pegi. Hori da, ederraskoa da hau ikustea, zenbat jende dabilen mugituatze bereziki, euskarak berak edo euskaldunaren autoestimuari eragiten dion kontu ere badela esango nuke korrika askotan izaten ditu gure gatazka, gure borrokak, albiste kaskarrak jasotzen ditugunean edota euskaraz hitz egiteatikan aurpegi kaskarrak jartzen dizkigutelako, askotan behintzat horretarako tiritariko berena bada korrika bera ikustea, ez dakit zer uste duzu honi buruz, Joseba? Bai, Joseba, galdetzen nuen euskararen euskaldunaren autoestimurako ere nolako eragina duen korrika bezalako elementu batek, kaskarri biltzen garenean edo albiste kaskarra jasotzen ditugunean euskararen inguruan edo eta euskaraz hitz egiteagatik aurpegi kaskarra edo jarri aldi gutenean ere. Nik uste dute funtsezkoa dela, ez lehen Mikelek esaten zuen, ez? Orain politika publikoen garaia dela, nik uste dute agerikoa dela oldarraldi ikaragarri bat dugula, eta oldarraldi horren arduradunak ere mahaigaineratzen ari direla, eta horrelako egoera baten aurrean, horrelako erantzun bat egotea herriaren partetik, eta ikustea nola milaka eta milaka personak egunero ari diran, euskararen aldeko ekimen hau babesten, korrika babesten, nik uste dut izugarrizko garrantzia duela, eta lehen esaten duen bezala, emozioak importantea dira, eta oso herri txikia gera, baina autoestimua ezinbestekoa dugu aurrera egingo badu, zari gabe. Agurtu egingo ditugu baita ere, gure sola saldi entzuten utzi ditugun Garazi Kastaino eta Zaloa Badiola, baina agurtu aurretik, betiko kaldera klasiko bihurtzen dena, zein da gaurko plana, Zaloa?
Intxaurrondon geratzeko asmoa dut, korrikaren esperoan, hemen auzoko zenbait elkartek hartuko dutelako ere lekukoa, eta beraiekin hitz egiteko asmoz, eta gaur goizeko plana Donostia da, beraz hemetik ibiliko naiz buelta-bueltaka. Hori da, eta Garazi zure kasuan? Aldudan guztian furgonetan eutxiko diot, ziurraski orain oarsoaldean erraxagoa izango dut aurreko partean joateko, baina hiriburuan sartzen garenean ziurraski bigarren furgonetan arituko gera, aldik eta kontutxo gehien begiekin biltzen, ostean arratsaldean ez.eusen alden moduan kronika polit bat ontzeko, eta egia esan gaur despistatuta nago, nik uste dut emozioak direla, ez dakit non dugun bazkaltzeko geldialdia, nonez, baina arratsaldean ere saiatuko gara korrikaren atzetik ibiltzen, Bizkaiko kostaldeko herrietara iritsi arte, eta ia zaloa berriz ikusten dugun, gaur esan behar da, gaur bai, zaloak eta biok elkar topo egin dugula, eta bidebietan, eta agurtu ahal izan dugula elkar. Ondo, ea horretara batzeko aukera daukagun, ze 12:00 hemen Ibaeta ingurutikan pasako da korrika, erredakziotik 200-300 metrotara, gerturatuko gara bertara, ikusten zaituztegun. Animo, eta bihar arte. Gero arte. Kontuan izan, atzerapenarekin datorrela korrika, beraz, kontuan izan, gero arte. Kontuan izango dugut, eta euskarak merezi du ere, pazientzia guztia. Goizeko 9 gainditu ditugu, eta azken orduko bortitz batekin jarraitu beharra dugu, izan ere, lan istripu mortala izan da, eta jakin dugu, Goianen, Araban, lan istripua izan dela, enplegatu bat hil egin da, lan istripua izan du, esaten genuen moduan Arabako Foru Aldundiak esan duenez, istripua astearteko arratsaldeko 8 aldera gertatu da, eta bertara joan dira ertzainak eta baita ere osasun zerbitzuak, baina bertan hilda behargin horixe nabarmentzokoa ordu honetan, beste lan istripu mortal bat izan dugula Euskal Herrian, eta egunaren nondik norakoak ere aipatuko ditugu. Lander Martínez, egunon? Egunon Pegi eta egunon, entzule. Gerediaga elkarteak Durangaldeko gerrako aurren ikerketaren jendareko aurkezpen publikoa egingo du, eta orain arte bildutako datuak eta hemendik aurrerako asmoak azalduko ditu, arratsaldeko 7:00 aurrera. Bestalde, Iker Baskek azken emaitzak aurkeztuko ditu Bilbon goizeko 10:00 eta Nerea Melgosa ongizatek Gazteria eta Erronka Demografikoko sailburuak pobreziari eta gizarte desberdintasunei buruzko azken inkestaren datuak aurkeztuko ditu prentsaurreko baten bitartez. 11:00 gutxietan Hondarribiko udalaren agerraldia, bigarren merendatasun planaren alderdi teknikoak eta udaletik egiten den irakurketa politikoa, batez ere planaren edukian agertzen den auzi sentibera eta garrantzitsuenetako baten inguruan. Alardea. Nafarroako udal eta kontsejuen federazioak Nafarroako eskualdeetan despopulazioaren aurka egingo duen parte hartze prozesuaren bigarren fasea aurkeztuko du Iruñean goizeko 10:00 aurrera, eta nazioarteko zuzenbideak 21. mendeko krisiei erantzuteko duen ezintasuna aztertuko dute adituek Deustuko Unibertsitatean. Ekonomian, Tubos Reunioseko enpresa batzordeak lan ikuskaritzan agerraldia egingo du enplegu erregulazioko espediente aurkeztu ondoren, eta 10:00 manifestazio egingo du Legebiltzarraren aurrean. Bestalde, kontzertu ekonomikoaren batzorde mistoaren bilkura izango da. Euskal Herritik kanpo, politika arloan Madrilen Kongresuko osoko bilkura egingo dute, eta Sánchezek ekialde ertaineko gerraren inguruko agerraldia egitea aurre ikusten da. Kiroletan, Saskibaloian gaur Euroligako partidua arratsaldeko 8:30 Baskoniak Estrella Roja hartuko du. Eskubaloian kopako hitzordua Anaitasunak Morrazoren aurka jokatuko baitu arratsaldeko 8:00. Txirrindularitzan Euskaltel Euskadik itzuriako kamiseta berria aurkeztuko du Derion duen egoitzan goizeko 11:00 eta zesta puntan Master Seriesen aurkezpena egitekoak dira Zumaian goizeko 12:00. Kulturan, Arabako bertsolari txapelketa finalisten prentsaurrekoa egingo dute Europa Biltzar Jauregian Gasteizen, eta Basterretxea Oteiza el problema del espacio erakusketaren aurkezpena ere egitekoak dira Oteiza museoan goizeko 11:00. Beste aurkezpen bat 12:00 Okendo kulturetxean nire historia kontatzeko Palestina Museum Digital Archive 1948-2023 erakusketaren aurkezpena egingo dute.
Bestalde, Aitor Pescadorren Ángel Oliver, un revolucionario desde el Evangelio, biografiaren aurkezpena izango da Iruñeako Elkarren goizeko 11etan, eta beste aurkezpen bat ere, Miren Agurmea beren Los Regresos itzulpenaren aurkezpena 11:30 Mandaseko dukean. Bestalde, Euskaldunan arratsaldeko 8etan Sergio Iglesiasek Koska saria jasoko du. Ados, hauek nabarmenduta, adizango gara egunaren nondik norako guztiei. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide dagokienez ez dago inongo nabarmentzeko jazoerarik, lasaitasuna da nagusi ordu honetan, eta eguraldiari dagokienez esango dugu, temperaturek gora egin dutela, baina zergaitik, gaua apur bat lainotsua izan dugulako, eta bere horretan jarraitu dutelako lainoek eguneko lehen ordu honetan. Temperaturei dagokienez esango dugu 7 gradu dauzkagula Gasteizen, 8 gradu Iruñean, 11 gradu berriz Maule, Donibane, Garazi eta Donostian, 12 gradu Bilbon eta 13 gradu Baionan. Eguraldiaren xehetasun guztiak Ikerri Barduzeak. Atzoko onaldiaren ondoren, asteazken honetan eguraldiak berriro ere okerrera egingo du. Goizean jada Kantauriar isurialdean hodei asko agertuko da eta han hemenka eta bereziki mendi inguruetan eurilan karpixka bat ere izango da. Ego isurialdean aldiz, goizeko lehen orduetan ostarte politak irekiko dira, baina bertan ere goizean zehar hodeiak nagusituko dira. Eta gainera eguerdi alderako iparraldetik fronteat sartuko denez, lurralde osoan zeruak estaltzera egingo du. Arratsaldean fronte honen bitartez, Kantauriar isurialdean zaparrada batzuk emango dira. Zaparradak orokorrean ahulak izango dira, ez du euri askorik egingo, baina han eta bereziki mendi inguruetan tarteka bizi-bizi botako du. Araba eta Nafarroa erdialdera euri pixka bat pasako da, baina oso gutxi eta lurraldearen hegoaldean ateri egongo da. Haizeak tartean mendebaldetik joko du, baina goiz erditik aurrera ipar mendebaldera egingo du eta tarteka bolada zakar batzuk utziko ditu, bereziki kostaldean mendi inguruetan eta Ebro bailaran. Temperatura minimoek antzeko baloretan jarrituko dute, 0 eta 8 gradu bitartean errendituz, da nabarmen xamarra jasango dute, Kantauriar isurialdean 10 eta 13 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isurialdean 8 eta 16 gradu bitartean, temperatura maksimoetan freskoenak, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz, Erriberan. Informazioaren aria. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua. Otea Lili irratsaioak ifrentzuaren bi alde ditu, zorrotza da Otea eta Lilia Leuna. Pentsamenduaren alderik muturrekoenetara joan nahi dugu. Sega zorrotza pentsamenduaren hausnarketak azalera ekartzeko. Otea Lili saioan, Ritxi Aizpuruk musikariak gonbidatuko ditu astero. Musikaren eta bizitzaren argi ilunetaz hitz egiteko. Ostegunero, arratsaldeko 7:00, Otea Lili, naiz irratian. Amabiak puntuan entzule ongetorri naiz irratian informazioaren ariaren 2. edizioan zaudea. Gauzak gertatu ahala jarraitzeko orduro eskaintzen ditu naiz irratiak albiste boletinak. Eguerdiko 12 aurrera informazioaren ariaren 2. edizioa Oinatz Aizpururen eskutik. Ondoren berriz ere jendez betetzen poliziak ustu egin du. Plaza ikusten ari naizenez gainezka dago, baina hori Peli kontatuko dugu. Peli, kaixo, egunon berriz ere. Egunon Iñatz, egunon entzuleak. Hain zuzen. Astelenetik ostiralera eguerdiko 12 informazioaren ariaren 2. edizioa. Naiz irratia. Larunbat eta igande goizetan, gure musikaren garaia da. Euskal klasikoak naiz irratian. Kondenatuz plazara makurtzen naiz. Sara Iriarteren konpainian goizeko 6:00 hasi eta 2 orduz euskal klasikorik onenak. Hauxe da egun motela. Hauxe da egun motela. Naiz irratian euskal klasikoak.
Euskal Klasikoak. Informazioaren aria. Goizeko 9:12 hainbat epai judizialek baieztatu dute Mercadonak helburuengatiko plusak erabiltzen dituela langileak zigortzeko beharginen oinarrizko eskubideak urratuz. Justiziak ELA sindikatuari babesa eman dio, 10 epaitan baino gehiagotan berretsi du Mercadonak plusak kentzen dituela, baja kontziliazio edo jarduera sindikal kasuetan zigor modu gisa zentralak Bilbon egindako agerraldi batean azaldu denez. Telebilbaok beharginen adierazpenak jaso ditu. En 10 años solo he aprobado la primera valoración porque todavía no era delegada de ELA. En el momento que se me nombró delegada de ELA, no he vuelto a cobrar nunca una prima. Epaiek argi utzi dute Mercadonak prima horiek modu irregularrean erabili dituela, horiek emateari uko inez kasu jakin batzuetan langileak zigortzeko neurri gisa. ELAk azpimarratu du ez direla kasu isolatuak 2014an zehazki Euskal Herrian lehenbiziko Mercadona zabaldu zenetik sindikatuek behin eta berriz salatu izan du errepresioak eta jokabide antisindikalak markaturiko enpresa politika. Prácticamente, cada vez que viene alguien hablando conmigo se les llama para preguntar a ver qué es lo que se están hablando o viene alguien para escuchar a ver qué es lo que se está hablando, a ver si es algo sindical o es algo... Hortxe, Mercadonako langileen salaketa, segituan jakingo du gehiago, baina hasteko ikusi nahi dut zuekin aurrekaldetik edo behintzat gainkaldetik nola ikusten duzuen enpresa munduan plusaren erabilera bera, kasu honetan Mercadonako xehetasunetan murgilduko gera geroxeago, baina ez da hau, bestelako enpresetan erabiltzen ez den baliabiderik. Hor izaten da hau, langilea presionatzeko eta produktibitatea areagotzeko baliabide, eta jakin nahi dute zuek kontzeptu orokor gisa, ea nola ikusten duzuen, Mikel? Bueno, kontzeptu orokor gisa, erraria oso ezberdinak on daitezke, ez? Baina Mercadonari dagokionan behintzat, Roitxek esaten zuen okerez banago behin entzunion, ez? Eskubide gutxiago eta bete behar gehiago behar zirela. Eta uste dut logika horren baitan ulertu behar dela plusen erabilera, kasuntan sindikatuek salatu duten bezala, ez? Hau da, baja bat hartzen balin badezu, edo kontziliaziorako etenaldi bat egiten balin badezu, edo jarduera sindikalean murgiltzen balin bazera, hau da, zure eskubideak ustez gehiegi erabiltzen balin badituzu, zigor gisa erabiltzen da, eta gainontzean plusak askotan izaten dira, oinarrizkoak diren soldatetara heltzeko olako multinazionalen kasuan, ez? Beraz, nik printzipio bezala esango nuke soldatek eta bizi baldintzak ezin dutela plusen menpe egon, zer esanik ez Mercadona bezalako enpresa batean, horrek azken batean langileak, kasu honetan, enpresa jabearen kapritxo arbitrarioen menpeko egiten dituelako, eta uste horren aurrean ezinbestekoa dela negoziaketa kolektiboa, hau da, hauek praktika antisindikal batzuen baitan kokatzen dira, langileak sakabanatzeko eta banan, beraien, elkarren arteko lehia etengabe bat sustatzeko, eta uste horren aurrean, hain zuzen ere, erronka dela negoziazio kolektibo bat egotea, baldintza batzuk kolektiboki era baldintza gabean ezarri daitezen, eta denei plusak gora bera bizi baldintza eta lan baldintza duinak bermatu dakizkien. Joseba, zuk zer dizu? Berean, nik uste dute oroar, nik uste dute egongo direla kasu zehatza, baina nik uste dute oroar, orain Mikelek esaten zuen bezala, primen helburua produktibitatearen izenean badauka langileen arteko lehia bat sortzea, eta nik uste dut benetan
inguruko hobekuntzak nahi baldin badira, hori etorri beharko lukela lan baldintzen eta oro har ekoizpen edo kasu honetan, Mercadonaren kasuan, salmenta prozesu guztiaren inguruko berrantolaketa batetik eta egin daitezken berrikuntzen ikuspuntutik eta barez. Nolabait, kasu askotan bakarrik langileengan ezartzen da betiko produktibitatearen inguruko eztabaida hori, eta nik uste dut kasu horretan ez erabili nahi izatea primak, nik uste dut erabate kaltegarria da, enpresarentzat seguru ez dela kaltegarria izango, baina ez dut uste horrek lan baldintzak hobetzen dituenik, eta noski are gutxiago erabili egiten baldin badira, nolabait langileak zigortzeko, momentu honetan elak salatu duen kasuan bezalaxe. Aipatzen genuen moduan, hainbat epai judizialek baieztatu dute Mercadonak helburuengatiko plusak erabiltzen dituela langileak zigortzeko, behar ginen oinarrizko eskubideak urratuz, eta honi buruz gehiago jakiteko gurekin dago izonetan Begon Arbona, ELA sindikatuko ordezkaria. Egunon? Egunon, bai. Mercadonak estrategia bat dauka helburuengatiko plusekin, nolakoa dau? Bai, berez primak ematen ditu eta justu aurten ere gehitu dau aste beteko porraldi extra, prima, ebaluaketa hori gainditzen duen edo helburu horiek lortzen dituzten pertsonentzat, baina gure ustetan eta agerian geratu denez, hori ez da helburuen ondorioko ebaluazio bat. Zehazki, alko zenizkiguke azaldu, zeintzuk diren langile eskaintzen zaizkien prima horiek oporretaz gain? Berez, orain arte hori izan da prima extrak soldata kantitate bat, izan direz, depende, prima osoa, prima ardia ematen dizkite diru kantitate bat, hori martxoa aldera, hori ebaluaketak gainditzeagatik. Eta gero aurten, diru kantitate horretaz aparte, gehitu dabe astebeteko oporraldi extra. Eta diru kantitate horiek zenbatekoak izaten dira? Etxaran, seguntzat hemendik aurretik ditu dela, baina 2.000-3.000 eurotakoak ingurukoak, segundutzu bat, ezkero injustu ezeko eta horrean, baina bai. Bai, eta gero, pentsatzen dute horretaz gain, ere, badagola, soldatari dagozkion, ordainketa estrak, udakoak eta gabonetako ere bai, ezta? Bai, horiek badituzte, baina, prima deitzen dioten hori da extra. Da horretaz aparteko soldata extra bat. Eta berez aipatu duzu ebaluazio bat egiten dela, horrek nola funtzionatzen du? Berez urtean zehar orokorrean 2 ebaluaketa egiten dituzte, aurre ebaluaketa eta ebaluaketa finala, eta horietan esaten diote ea modeloa betetzen duten, edo ea Mercadonan bidea jarraitzen duten. Mercadonan bide hori, aurretik komenta dugun bezala, edo nota prentza oharrean eta harrilean komenta dugun bezala, azkenean horretan, gure ustetan eta ikusi dugun bezala, zure eskubideak zezendatzearren, eta beti lanera joatearren, edo zein gauza gertatuta ere, aurrak izatekotan, kontziliazioaz ahaztekotan, eta holangoak. Eta ez dakit, modelo hori ez dut uste, bestelako ez dakit pixka pentsatzen dut alderak eta ginez bestelako supermerkatuetan eta alako kontuak egoten dira, ze funtzionamendua supermerkatu batean zein bestean, beti da oso parekoa. Kasu honetan, nire ustez ez, nik supermerkatu desberdinak eroaten ditut, edo koordinatzen ditut, eta Mercadonan ikusitakoa zut bestetan ikusi. Azkenean Mercadonan, adibidetzat, ipin dezaket, kontziliazioa eskatzen duten pertsonek ja gaizki ikusiak izaten direz. Zuk udan ezin badozu kontziliatu eta eskatzen baldin badozu legez dekozun aurren zainketarako zedentzia, zuk ja hor ezara modeloa, edo zein lizentzia, azkenean zure zenideren bat gaizotzekotan hartzen baldin badituzu egunak, azkenean ja, suposatzen da, beste langileak kaltetzen dituzula, eta azkenean hori zure eskubideak direz, eta azkenean zentzuz egin da,
Eta logikoa da, azkenean nire adibidez ipintzen dut, nire ama gaixotzen baldin bada eta ospitalean baldin badago, nik uste nire eskubidea dela eta azkenean edo zinek egin dezake, ospitalera joan nahi izatea. Zuia baldin bazoaz, eta ez bazoaz lanera, ikusten da nola ja modeloa ez duzun betetzen. Edo sindikaturen batekin gurekin, eta beste estatuko beste batzuekin hori, enpresarekin alineatuta ez daudenekin, parte hartzen baldin badozu edo harremanik baldin badozu, ja azkenean ezara modeloa zergaitik haien ereduaren kontrasoa zelako. Ezagit, pixkate ematen du, kulto puntu bat edo ez zote dagoen Mercadonaren eredu horrekiko? Nire ustez, bai. Fama behintzat hori badago, galean aipatzen denean Mercadona pixkate hori aipatzen da, gainera egiten dira talde topaketak eta alakoak. Nolako izaten dira horiek? Azkenean, beste egunean justo geratu ginela, herrialde desberdinetako delegatuekin eta bar, ikusi izan zen nola leku desberdinetan jarrera berdina dekoten. Ni adibidez, ezagun batzuekin hitz egin dudanean, eta hori hasieran ez ekitela, nik Mercadona eramaten nuela, eta zaten izkinean gauza para batzuk, baina zuko lan nola dakizu. Baina zuk ez duzu lan egiten, eta ez, baina eramaten dut, eta badakit, Araban gertatzen diren gauzak, Bizkaian gertatzen direla, Nafarroan gertatzen direla, Gipuzkoan gertatzen direla, eta azkenean estrategia berdina erabiltzen dute leku guztietan. Horre, baita ere, aski adierazgarria iruditu zitzaigun, atzo entzun genituen hainbat testigantza langileena, horre, aipatzen zuten, beraiek hor sindikatuetara gerturatu ostean, hor, beraien elkarrizketak ere, edo beraien arteko lan orduetako elkarrizketa horiek zelatatuak izaten direla. Bai. Zer gertatzen da? Azkenean, gure delegatuak edo gurekin binkulatuta dauden pertsonak gaizkikusiak dira. Orduan, zu ikusten baldin bazaituzte beste delegatu edo beste elarekin alineatutako norbaitekin hitz egiten, azkenean zuik ja badakizu izango zaituztela, ez? Gure ustetan izango zaituztela hor jo puntuan, zergaitik, pentsauko dutelako, zu ere sartuko zarela sindikatuan, zuk ere zure eskubidak defendatuko dituzela, eta azkenean haiek ez dutena nahi da. Eta ez dakite deigarria da, pentsatzen dute aski egoera deserosoak sortu beharko direla, zu sentitzen badin bazu, zure lankidearekin hor testigantza bateak esaten zuen berdin zuela, hitz egiten baldin bazuen lankidearekin lan kontu batez, kontu pertsonal batez, ala enplegu kontu batez, zalatatu egongo zela. Orduan, ez dakit, zer gertatzen da, beste lankide batzuk ibiltzen dira, horre hitz egiten izaten diren horiek zelatatzen eta gero salatu ere egiten dituzte? Beste lankide batzuk edo azkenean bertan begi asko dituzte. Azkenean ez bidez bakarrik koordinadore, edo ez dira bakarrik pertsona konkretu batzuk. Azkenean bertan lortu nahi izan dutena, nire ustetan eta ikusi izan dudanagatik, nire ustetan lortu izan dutena da jendeak beraien kaltea ez sortzearren, azkenean enpresarekin alineatzen dira. Zu ondo ikusia izateko, zu ezin zara modelo horretatik irten. Modelo horretatik irtetzen baldin bazara, primak ez dituzu gaindituko, kanporat kaleratua izateko arriskua izan dezakezu, azkenean ikusi dugulako nola, adibidetzat ipintzen dut, ezaguk gure zerrendetan, guk oindala gitzi, hori hauteskundeak izan genituen, eta gure zerrendetan hainbat pertsona etorri ziren. Eta justo aurrebaluaketa egin zuten hilabetean, derrepente etorri zitzaizkidan niri pertsonalki, ez dakitzen bat pertsona idatzi berdinarekin zerrendetatik kanpo ateratzeko. Momentuz delegatuak ez ziren pertsonak, zergaitik? Azkenean, nire ustetan, eta batzuk esandakoagatik ere, azkenean esan digute, guko lan hemen zerrendetan jarraituz gero, eta helarekin binkulatuta jarraituz gero, ondoriak izango ditugu. Zerrendetatik irtetzen baldin bagara, primak eta holangoak jasotzeko aukera daukagu. Orduan azkenean beldurra sortzen da, eta azkenean ikusten da nola zu
ez bazaragazki ikusia izan nahi, eta zuk azkenean ez badituzu ondorioak pairatu nahi, desvinkulatu behar zara, eta ikusten baldin bazaituzte, hori, gure delegatuekin hitz egiten, gure delegatuekin denbora partekatzen. Azkenean, haien ustetan izango zara el enemigo, esatearren. Eta horre, ezakit, lan baldintzai dagokionez, alderatuz gero bestelako supermerkatu etxeekin, aldea badago Mercadonan edo sektorean orokorrean baldintzak antzekoak izaten dira? Zein zentzutan, lan arloan, arlo ekonomikoan... Arlo ekonomikoan edo eta atxedena eta oporrari dagokionez hor. Azkenean depende, atxeden eta oporrak nik uste berdinak direzela, azkenean badekote eta gainera Mercadonak hitzarmen propio estatala izan da, sektorialekin alderatuta, ez da inona. Adibidez, eskatu izan da, lanaldi, bueno, ez que justo ez, markatu, justo elikadura dendetan, azkenean oraindik, gauzak aldatzeke dauz eta gauzak hobetzeke dauz, baina azkenean antzeko parezido esango nuke direla, baina kontrola eta jazarpena, askoz gehiagoa da. Eta ekonomikoki? Azkenean, ekonomikoki, azkenean, zingo nizuk esan, azkenean Mercadonak dekon onura hori da prima. Azkenean, baldintzak, aurten izan dituzte egoera batzuk idemaz, zergaitik, jaso dituztelako etekinengatik, baina azkenean nik esango nuke soldataldetik antzeko parezido direla, baina hori, bereizten duena da prima. Azkenean, klaro, zuri derrepente, eltzen baldin bazaizkizu, 2.000-3.000 eurotako prima bat, beste supermerkatu batzuk ez dituzte. Eta azkenean pixkatu hori ere prima hori bera, izaten da argudio, presio guzti horiek sortzeko eta azaldu dizkiguzun egora horietarako. Aipatu duzu, estatu mailako lan hitzarmena duela, ez dakit horrek zer suposatzen du? Ez dago demagun beste lakoetan izaten diren bezala, tokian tokiko primak ala enpresa estatala delarik horren menpe zaudete? Azkenean Mercadonak badauka estatuko hitzarmen propioa, orduan lan baldintzak berdinak dira edozein probintziatan. Eta azkenean horrek askotan kaltetzen dau, urteko lanaldiaren inguruan, soldaten inguruan, Mercadonak duen elakoak eta bere eskubideak bere eskubideen alde borrokatzen ez duten pertsonen entzat, etekina edo desberdintasuna da prima. Beste entzat, esango nuke hori, kaltetzen duela, azkenean, badakigu estatu mailako hitzarmenetan, urteko lanaldiak handiagoak direla. Lan egiteko egunak ere desberdinak direla. Orduan azkenean horrek nire ustetan kaltetzen du. Eta saiatu gara adibidez probintzialki ere, azkenean gauza batzuk lortzen direla, edo eta adibidez delegatuak elikadura mahaira izendatzen eta bertara parte hartzen, eta azkenean esan digute esan digute azkenean haiek haien hitzarmena daukatela eta ez daudela beste inora beste edozein sektoreren menpe eta azkenean nahiko autoritarioa iruditzen zait niri gitzienez. Eta azkenik jakin edut ere, nolakoak izaten dira zuek dauzkazuen harremanak langileren baten kexari buruz hitz egin behar duzuenean, ala negoziaketaren bat egin behar denean, nolakoak dira harreman horiek enpresako arduradunekin? Gatzak, oso gatzak. Azkenean nik pertsonalki, azkenean koordinatzen dituten da eta bloke pare batzuk, eta azkenean zuk adibidetzat ipiniko dut. Ordu sindikalak eskatzerako orduan, askotan arazoak ipintzen dizkigute, beste batzuetan azken boladan gertatu izan zait komunikatzea, eta zatea onartuta daude, eta derrepente baditu dela delegatu batzuk non aurreko egunean, ezkezakit patxarrera joan halko nazen, ez didatelako kendu ordutagitik. Abizatzen dituzte koordinatzaileak, barkatu, baina nire arduradunak, bidali daue korreoa, ordu sindikalak
komunikatzen eta baiezko eman dizkiozue eta oraindik ez dizkiozue kendu aktibotik, azken hilabetean ustut izan zala, gertatu izan zitzaigun langiletako batek esatea koordinatzaileari mesedez kendu orduak, komunikatu daudela, bai, eta goizeko 5 deitu zioten, non zaude, ez hauen hartu azkenean, baina galetzeko ez gaitik esan etorri, hori komentatu dugu ere, eta azkenean komunikazioa ez da oberena. Eta horre zer gertatzen da, horre orduen moldaketa hori egiten ez baldin bada, gero zer langileari aurpegiratzen zaio ez duela lan orduak bete? Kasu honetan ez, ni nagoelako erdibidean. Kasu honetan adibidez, jate digo, izan ditute adibide hori, pertsona esan joan lanera, noski nirekin bilduta egon barzalako, eta ez hauen hartu telefona, eta ni egun horretan bertan idatzi nuen koordinatzailea, eta esan nion, barkatu, baina zure onarpena daukat, eta baina azkenean nik badauka dalako, nik bidaltzen dituanean, eskatzen dizkiet, hori jaso dutelaren baieztapena, eta nik beti bidaltzen diet, hori aurre ikusita beti bidaltzen diet mesua, babitu, esan dozte baiet, esan dozte baiet, ez konfirmau dozte jaso duela eta koordinatzaileari pasauko diola, eta horrek babes minimo bat ematen digu, ez, nola zure koordinatzaileak naiz eta ordutegitik eskendu, rekurtso pertsonaleko langileak edo horren arduradunak baiezkoa eman da, orduan hori haiek kudeatu behar dute. Edo beste askotan gertatu izan zait, asteburu baten, langile bat dendara joan, eta ez babitu ezkeal batzarra, komiteak egiten ditugu. Batzarra aldatu dute, beste sindikatuek badakite, baina guk ez. Eta mesedez abisatu hori arduradunari gure sindikatu abisatzeko. Eta bai, ez dotzut abisau, pentsau nauen beste sindikatuak abisatuko zutela, azkenean gu beti gara azkenengoak, danotan. Naiz eta komite horietan ia erdia izan, delegatuen erdia izan. Eta badut ere azkenik era amaitzeko beste bitxikeri bat, gertatu izan zaizu, topatzea negoziatu beharreko garaian, edota langilek salatzen dituzten egoeretan izatea, Mercadonako langile batzuk zeinak ikaragarrizko fedea eta sinismena duten Mercadonaren ereduarekiko eta Juan Roitxek gatiko? Bai, berez askotan nire sentipena da, pertsona asko pentsatzen dutela, Mercadona eredatuko dutela eta horren alde zutsu jokatuko dutela, baina azkenean ikusi behar duten nola guztiok langileak garen, nola eta azkenean azkenean langileak gara eta gure artean babestu behar gara zergaitik, hau nire gertatu altzait, baina bihar zuri gertatu altzaizu. Eta azkenean langileen arteko batasuna egon behar da, azkenean, haiek haien etekinen gatik begiratzen dute, eta ez dute ez dituzte pertsona moduan ikusten, nire ustez. Haiek ikusten gaituzte, zenbaki bat bezala, eta azkenean hau ez baldin baduzu betetzen, nire modelotik kanpo zaude, eta argi ikusi izan dugu ere, nola azken astean, komunikazio hauen ondorioz idemaz, nola ondorioak etorri direzen. Nola, heldudan burofaxen bat, heldudan santzio proposamen bat, betedaren bat, azkenean, zaigu oso logikoa iruditzen. Xehetasun guzti hauekin gelditzen gara, Begon Arbona, Ela sindikatuko ordezkaria Mercadonako hainbat supermerkatutan, mila esker gurean izategatik goizonetan. Mila esker zuei. Aipatuko dugu Mikel eta Joseba zer iruditzen zaizuen. Narbonak kontatu diguna, ze erradiografia aski interesgarria eskaini digu, batetikan baldintzak alderatuz gero bestelako supermerkatuekin. Bai enplegu kontutan, antxeden kontutan pareko, soldata kontuetan pareko, ezberdintasuna zein da, prima, eta primari dagozkion egoerak salatu dituzte eta hauen berri eman digute. Eta gero baita ere, Mercadonaren eredu hori ebaluatua dena, garrantzizkoa prima hori lortu nahi baldin bada, eta
niri atentzioa biziki deitu diana, bazken xetasun hori. Bueno, aipatu dugu kultoaren hitza bera, eta Nargonak esan duela, enbaten duela batzuetan, enplegatu batzuk sinisten dutela, Mercadona erentzian jasoko dutela. Ez dakit, eredu bat dau edo pixkat kulto batekin parekatu daitekena da, ez dakit, nik nahiko argi ikusten dut, ez dakit, ala den zuen kasuan, Mikel? Bueno, ez dakit, elementu pila bat bota ditu, kultoa edo, Mercadonaren eredua aipatzen zuen askotan, ez? Lehen datua bilatu dut, iaz 1.700 milioiko irabaziak izan zituen Mercadonak, 2024an baino 125 gehiago. Beraz, badirudi ez, ikusten degunean, ez, nola dabiltzan, ez, zaintza lanengandik edo gaixotasuna direla medio hartzen diren bajengatik edo eta jarduera sindikalagatik, ez, horre, badirudi merkezurrean edo, ez, estrategia antisindikal horren baitan, badirudi, ez, kiebra egiteko zorian dagoen enpresa batez ari garela, ez, ari gara, sekulako irabaziek edukitzen ari den enpresan, hain zuzen ere halako praktikak gauzatzen dituelako, ez. Nik hor pare bat elementu aipatuko nituzke, ez? Alde batetik, ebaluaketaren garrantzia aipatzen da, baina ebaluaketa goitik berakoa denean soilik. Ze hemen askotan esaten da, ez? Eta halako, ez, kultoa aipatzen zenuen askotan, dirudi orain, ez? Coach ezberdinen bitartez, mezu jakin batzu zabaltzen direla, eta etengabe azpimarratzen dela denok garela enpresa, eta denon parte hartze ezinbestekoa dela, baina gogoan izan behar da, denon ustez garela enpresa, denen lanari esker ateratzen dela aurrera enpresa hori, baina enpresa hori ez dela denena. Eta uste hori ñabardura garrantzitsua dela, eta ondorioz ebaluaketak goitik bera egiten dira, baina esate baterako ez dago betik gora ebaluaketa bat egiteko inungo parte hartzerako, inungo mekanismo demokratikorik, ez? Eta hor, beraz, hor dago koska, ez? Denok enpresa izan dadin, lehen aipatu da, ez? Talde topaketak eta besterako egiten direla, hau da, nahi dugu talde bat, baina talde hori antolatu gabekoa izan dadila. Ze ikusi da, etengabe aipatzen zen, nola zelatatzen diren haien arteko elkarrizketak, nola horrek sortzen duen, nola baiteko mesfidantza bat, beldur bat, leia bat. Beraz, talde bat nahi dugu, baina esango dugu, ez? Artalde den neurrian, hau da, jerarkiak ederki errespetatzen dituen neurrian, ez? Eta beraz, uste dut hor dagoela, hain zuzen ere, akaso gaur egungo enpresa ezberdine duten, halako enpresa duten tentsioa, ez? Alde batetik, estrategia antisindikal baten baitan langileak desantolatzen alegintzen dira, baina beste alde batetik lan asko geroz eta jakinagoa da kolektiboki lan egitearen garrantzia, pertenentziaren garrantzia, lana besteak beste ondo egin ahal izateko ere, eta hortarako alegintzen dira halako mekanismoak bilatzen eta halako topaketak eta egiten, baina beti ere botere harremanak auzitan jarri gabe. Eta uste hor, tentsio hori ez dagoela konpontzerin baldin eta aberastasunaren banaketan eta enpresa horren nondik norakoen bueltan parte hartzerako bideak irikitze ez badira. Eta amaitzeko azken apunte bat. Aipatu du estatuko konbenia dutela eta gogora etorri zaite lanbide arteko gutxieneko soldata propioaren aldarria, jakin nahiko nuke zeintzu diren hemen gutxieneko soldatak eta gero primekin zer den osatzen dena, baina hain zuzen ere honetarako da lanbide arteko gutxieneko soldata propioa, beste denei langile guztiei, Euskal Herriko langile guztiei, gutxieneko lan eta bizi baldintzak bermatu dakizkien. Joseba? Bai, nik uste dute, nik ere gaipatzen zuela, talde sentimendua, nik dut egia zen, berari, ordezkari sindikalari entzuten ari nintzaionean, momentu batzuetan ere, sektaren zantzuak edo adibideak ere ikusten dituen, ez? Zeren Mikelek esaten zuen bezala, nik uste dut gauza bat dela, nolabait bilatzea langileen konpromisoa, bere lanarekiko eta enpresarekiko, baina hori benetan, zintzoa eta justoa izango baliz, horrek, bueltan ekarri beharko lituzke, batetik langileen parte hartzea, adibidez, administrazio kontseiluan, eta beraz, adibidez, sindikatuak parte hartu ahal izatea, eta hori gertatzen da beste toki batzuetan, eta noski beste enpresa eredu
eredu batzuetan, egon beharko luk, ez? Etekinen inguruko banaketa bat, primak ez dira jartzen hain zuzen ere, ez? Nik uste dut, horregatik lehen aipatu dugu, ez? Gauza bat izango litzateke, ez? Primak bere osotasunean, ez? Banatuko balira eta zehaztuta egongo balit, Mikelek aipatu dituen, 100 milioi horiek, kasu batean, ez, kapitalarentzat, egindako ekarpenagatik izango lirateke, eta beste maila batean, ez, langileek egindako ekarpenagatik. Hori ez da gertatzen, ez, hemen egiten dena da, nolabaiteko talde pertenentzia sortu nahia, era berean, ez, ondokoaren kontra jartzen zaitu, ondokoarekin lehiatzen jartzen zaituzten bitartean, eta nik uste dut, noski hori erabat salagarria dela. Ez eta gora horren aurrean nik uste dut, Mikelek oraintxe bertan ez lehengo asteko greba eta gutxineko soldata aipatzen zuen, nik uste dut benetan azpimarratu behar dugula ze garrantzitsua den sindikalgintza, ze motatako praktika enpresarialak dauden, eta praktika enpresarial hoiei aurre egiteko ezinbestekoa dela antolatzea. Ez nik uste dut zorionez Euskal Herrian, eta lehengo astean izan genuen horren adibidea, badaukagu, ez, gehiengo sindikal bat benetan luxua dela, ez, langile klase bezala, eta uste dut garrantzitsua dela, gauden tokian gaudela, sindikalizatzea, parte hartzea, eta nolabait, beraien praktika enpresarial hauei, modu kolektiboan erantzutea ez. Segituan sartuko era bete-betean, lanbide arteko gutxieneko soldataren baitako greba horretan, baina azkenik gustatuko litzaidake pikin bat sakontzea, horre elkarrizketan aipatu den puntu batean ze, sare sozialetan askotan aipatzen den kontua izaten da hori, ea langileak uste duen, ea enpresa erentzian jasoko ote duen, eta horren bueltan bere nagusia topera defendatu dezake edo, baina hor, Joseba, gainera zuka aipatzen zenula, azpimarratzen zenula, garrantzi hori langile bezala antolatzearena, hori bera sustatzea, erentziaren sentsazio hori sustatzea, ez da ere, kontraebontere bat sortzeko baliabide azken urte hauetan gorantzere joan dena gutxinaka? Bai, nik uste zalantzari gabe horretarako egiten dela, ez? Eta nik uste gainera salatu den kasu honetan oso argigarria dela, ez? Hau da, prima ematen zaizu, zure kolektiboki borrokatu diren eskubidei uko egiten baldin badiozu, ez? Nik uste dut hori oso garbi gelditzen dela, ez? Balantza beraiek nola eraikitzen duten eta ze bilatzen duten, ez? Uko gehiozu, ez? Eskubide kolektibo horiei enpresaren mesedetan, ez? Beraz, enpresak, nik uste dut emango dizugu kasu honetan lehen aipatzen genuen eta oso garrantzitsua diren, ez? Emozio eta sentimendu batzu, baina gero praktikan, zure poltsikoak nabarituko du, eskubideak urratuko dizkizulako, ez. Mikel? Bai, guztiz bat egiten dute Josebarekin, ez? Oso adierazgarriak dira askotan kontzeptuak berak ere, ez? Aipatu dezulen roigekiko, ez, miresmen puntu bat, orain jada ez dira patronala, ez dira enpresa buruak, ez dira, ez, burgesia esan dezagun, dira CEO-ak, ez? Eta nolabait, ja dira, nolabait, askotan egiten den erlato hori, ez? Garaje batean hasi eta beraien lan eta esfortzuaren bitartez, sekulako imperioak eraikitzea lortu duten, pertsona oso ekintzaile eta ausartak eta inovatzaileak eta beste, ez? Baina, argi eta garbi ikusten dena da, eta, Josebak esaten zuen hortatik, entzuten ere, enpresa horiek denen alegin lan eta izerdiari esker ateratzen direla aurrera, eta irabazi horiek, halako praktika antisozialen bitartez lortzen dituztela gutxiengo privilegiatu horrek. Eta beraz, lehen Josebak esaten zuen horretan egin nahiko nuke azpimarra. Enpresa denena izango balin bada, parte hartzean, eta besteak horren administrazioan eta aberastasunaren banaketan, langileek ere, dagokien parte izan behar dute, eta zorionez Euskal Herrian baditugu eredu ezberdinak, ez? Kooperatibismoa bere, argilunekin, eta bere eredu ezberdinekin, baina oso errotuta dago Euskal Herrian, eta uste hor, badaudela, halako ereduen aurrean, klabe interesgarriak eskaintzen dituzten eredu alternatibo, eta errotu eta sendo pila bat herri honetan bertan.
Ba, orain bai, bete-betean sartuko gara, grebari dagokion elementu horretan, ze hain zuzen, pasaden astean aldarrikatu zen elementuetako bat ere bazen, patronalari negoziatzerako gonbita helareziko zeitzaiola, eta honen baitan, Confebaskek 3. aldiz uko egin dio lanbidarteko gutxieneko soldata propioan negoziatzeari, legez kanpokoa litzatekela argudiatu dute, ELA eta LAB sindikatuen negoziaketa proposamenari muzin eginez, sindikatuek provokaziotzat hartu dute erabakia eta Mikel Torres Lakuako enplegu sailburuak elkarrizketa soziala eskatu die aldeei. Confebaskek oharbidez jakinarazi du ez dela lan harremanen kontseiluan egingo den bileran izango eta gaineratu du espero duela sindikatuek uko egitea lanbide arteko gutxieneko soldata propio bat ezartzeari Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak hori negoziatzea ilegala izango litzatekeela erabaki ostean. Ezezkoak gogor kritikatu dute ELA eta LAB sindikatuek erantzuna provokaziotzat jo dute martxoak 17ko greba aurretik Gasteizko Legebiltzarrak eta Lakoko gobernuak negoziatzeko deia egin zietelako. Sindikatuek erantsi dute Confebasken ezezkoak zuzenean EAJ eta PSE esku hartzera behartzen dituela. Sindikatuek hala eskatu arren ez dirudilakoak jarrera aldatuko duenik. Mikel Torres Ekonomia, Lan eta Enplegu sailburuak berriro esan du elkarrizketa soziala defendatuko duela negoziazio kolektiboan aurrera egiteko. Hori esek xetasunak eta ez dakit noski horre aipatzen zen. Urrengo pausoa zein izan beharko lukeen, negoziaketa aipatzen zen, baina Confebaskek uko egin dio, ez dakit, zein izan beharko luke urrengo pausoa edo grebaren ostean, zer espero beharko lukete, kalera irten ziren milaka herritar guzti horiek, Joseba? Bueno, nik uste dut lehenik eta behin benetan azpimarratu behar dela lehengo asteko grebaren eta mobilizazioen garrantzia. Eta uste dut askotan pentsatzen dugula, olako borroka eta ekimen baten ondoren fruituak edo emaitzak iritsi daitezkela handik egun edo aste batzuetara, eta noski nik uste dut hori ziurrenik batzuetan lortzen da, baina beste batzuetan denbora gehiago behar da. Nik uste dut garrantzitsuena dena da, lehengo astean berrirore Euskal Herrian indar handiz jarri dela, eta nolabait hegemonikoa bihurtu dutela sindikatuek beraien indarrarekin, beraien mobilizazioarekin eta herritarren eta langileen babesarekin Euskal Herrian behar dugula gutxieneko soldata propio bat, arrazoi beraiek azaldu dituzten arrazoiengatik, ez? Eta gainera azpimarratuz behar horrek badituela gainera, nolabait persona, horren atzean, sektore feministatua daudela, sektore arrazalizatua daudela, eta beraz, persona prekario, eta sektore prekario eta zari garela, eta sektore prekario hoiei laguntzeko babesa emateko beharrezkoa dela olako erabaki bat hartzeaz. Nik uste dut, olako greba baten ondoren, urrengo astean, Confebask eseriko balitz, noski onartuko luke praktikan, nolabait grebaren garaipena eta nolabait horrelako borroka molde baten garrantzia. Ez da nik uste dut, alde horretatik nik esango nuke ulertzen dudala, ez dut noski konpartitzen, baina ni behintzat hor kokatzen dut beraien erantzuna. Baina nik diodan bezala nik uste dut emaitza izugarria izan zela, horrek ere alderdi politikoak eta gainontzeko eragileak ere mugitu eta baldintzatu egiten ditu, eta nik uste dut hain zuzen ere norabide horretan jokatu beharko litzatekela partida honen urrengo urratsak. Zergatik? Nik uste dut demagun estatu espainolen kasuan, eta badakit ez dela gauza bera, azkenean hemen gutxieneko soldata bat adostuko bada ezinbestean Confebaskekin eta patronalarekin adostu beharko delako, baina egia da, estatu espainolean gutxieneko soldata adosteko gobernu espainolak deitu izan ditula sindikatuak eta patronala, eta patronalak hori uko egin ostean, gobernu espainola gai izan da sindikatuekin adostu, eta hainbat igoera aurrera eraman, ez? Euskal Herriarentzat, ez lehengo astean aldarrikatu dugun bezala, nahikoak ez direnak,
beste egitura ekonomiko bat dugulako, beste harreman sozial eta sindikal batzuk ditugulako, beste behar batzuk ditugulako, eta posible delako, ez? Eta beraz, hori da aldarrikatzen garelako, herri bat garelako, burujabetza ekonomikoa dugulako, eta beraz, guri dagokigu. Baina nik uste dut hori horrela izan da ere, nik uste dut, zergatik ez, momentu honetan, edo galdera izan beharko luke, zergatik diran sindikatuak patronala interpelatzen edo enplazatzen dutenak, eta ez dan Jaurlaritza bera edo Nafarroko gobernua bera maila deitzen duena, bilera deitzen duena, eta nolabait Confebask eta zen Nafarroko enpresarien elkartea ere agerian uzten dituena, ez? Eta nik uste dut hori dela egin behar duguna, ez? Nolabait olatu herritarra martxan jarri zen lehengo astean, eta orain egin behar dugu olatu herritar horrekin baldintzatu gainontzeko eragileak patronala bakarrik geratu dadin, eta azkenan eseri dadin, eta adostu dezagun, ez? Guztiz bat nator, grebaren deitzailetako batek esaten zuen greba prozesua dela eta asko gustatu zitzaidan, greba etzen hasi martxoaren 17an eta etzen amaitu martxoaren 17an. Hau da, greba bera strictu sensu bai, baina nolabait horren bueltako dinamika ez. Eta uste horre egin behar dela azpimarra, orain erronka dalako, greba horren aurretik eta greban bertan metatu zen indar sozial, sindikal potente hori, nola bideratu daitekeen, grebaren aurretik itxita zeuden edo itxi nahi zituzten ate ezberdin horiek irekiarazteko, ez? Gogoan izan behar degulako, orain Confebaskek negoziaketari uko egin diola, beste behin, baina hain zuzen ere greba besteak beste horregatik ere deitu zela. Hau da, beto ezberdinei erantzunez deitu zen greba, alde batetik, herri ekimen legegile bat aurkeztu zelako, ia 140.000 herritarren sinadurek babestua eta Eusko Legebiltzarrak, kasu honetan, gobernua, Eusko Jaurlaritza sostengatzen duten alderdiek uko egin ziotelako hori eztabaidatzeari berari ere, eta beste alde batetik patronalak negoziaketari uko egin ziolako. Eta beraz, orain erronka da, indar hori dena kontuan izanik, eta hori dena bultzada edo akuilu bezala baliatuta, nola ireki daitezken, itxiarazi nahi dituzten zenbait ate. Eta hor, aipatu izan du da, bi bide daudela, alde batetik patronalarekin ireki nahi den bide hori, eta hor guztiz bat natorre Josebak aipatzen zuenarekin, hau da, atzo Mikel Torresek edo eren egun dialogo soziala edo elkarrizketa soziala aipatzen zuen, ez? Baina elkarrizketa soziala egon dadin, elkar hizketa egon dadin, elkar behar da. Hau da, nolabait bien parte hartzea behar da, eta bien borondatea behar da. Eta kasu honetan ikusten dugu, argi eta garbi patronalak ezezkoa eman duela, eta horren aurrean Mikel Torresek eta oro har Eusko Jaurlaritzak ezin du jarraitu nolabait onberak izan daitezkeen deialdi ambigo batzuk egiten. Josebak esaten zuen bezala, akaso beraiek deitu behar dute bilera hori, eta patronala bera ere presionatu egin behar dute, ez? Zergatik, alde batetik, Euskal Herrian dauden arrakala, patriarkal, arrazista eta belaunaldi artekoi heldu ahal izateko eta hoiei erantzuteko, eta beste alde batetik askotan hitz egiten da, ez? Autogobernuaz, gure nekez izango dugu autogobernua, baldin eta guk geuk hemen izango ditugun soldatak erabakitzeko eta horren gain autogobernatzeko gaitasunik izango ez dugu, ez? Beraz, iruditzen zait, hor alde batetik Eusko Jaurlaritzak berak eta kasuan Nafarroako gobernuak eta bestelako instituzioek bestelako borondate eta bestelako erabakimen bat izan behar dutela, eta horretarako presionatu behar direla, eta hor gero badago bigarren partida bat, eta da, okerrez banago aleginetan ari dira langileen estatutoa Madrilen ere eraldatzeko, ez? Eta uste dut hor, Espainiako ezkerrak ere, ispiluaren aurrean jartzeko aukera izango duela, ez? Askotan hitz egiten da eredu konfederalaz, eta batasunaren garrantziaz, eta beste, hemen dago disputa oso zehatz bat, hain zuzen ere, besteak beste, estatu eredua bera ere, auzitan jartzen duena eta hori lehiatzen duena. Eta da, zentralizazio espainolista baterantz joko da, naiz eta horre jakin besteak beste, Euskal Herriko langileei bereziki, esan dugun bezala, emakumei, migrantei, gaztei, kalte egiten diela, eta ez gutxiri, 240.000 pertsonei gutxienez, edo
bain zuzen ere eredu konfederal baterantz joango da, nun aitortuko diren errealitate sozioekonomiko eta politiko ezberdinak, eta ondorioz, emango zaien bide, lanbide arteko soldata ezberdinei, jakinda horrek beheranzko lehia bat baino, hain zuzen ere, goranzko tendentzia bat sortu dezakela, eta langile guztiei, bai Euskal Herrian, bai Estatu Espainolean, eta oroar Europan eta munduan, eredutxo bat, mai gainen jarri diezaiekela, bain zuzen ere, lehiatzeko eta goranzko joera bat eta borroka bat garatu da, inez. Beraz, uste, ate horiek hor daudela eta garrantzitsua dela presionatzen jarraitzea. Saioa amaitza aldera, bestelako kontu batera aipatu beharra dugu, bixi-bixi errenta aitorpenaren kanpaina berriari begira, eragozpen fiskala egitera deitu dute talde antimilitaristaek gastu militarrek suposatzen duten dirutza salatuz eta desobedientzia zibilera deituz eskarian, eta gaur egun gailentzen ari den giro belikoan sakonduko dugu, Ander Egiguren, Kem Mok Bilboko talde antimilitaristako kiderekin. Egunon, Ander? Egunon. Gerrara bideraturiko zergen zatia benetako bakea eraikiko duten proiektu eraldatzaietara desbideratzea proposatu duzue, baina jakin dugu zeintzuk dira herritarrek eman beharreko pausoak eta zeintzuk dira herritarrek dauzkan gaitasunak bere zergak ez daitezen arlo militarrera bideratu. Bueno, lehengoz, jakitzea zer dan eragozpen fiskala, ezta? Gastu militarren eragozpen fiskala desobedientzia zibilaren tresna bat da. Da honen bidez, pertsonak aldu erabaki geure zergen zatitxu bat, ez erabiltzea armadak, armak eta gerrak finantziatzeko, ezta? Erronta etorpena, laster hasiko dana, egiten dauenean, ezta? Orduan diru hori, modu kontzientean, desbiratzen duen da, bakearen eta gizarte justuago baten alde lan egiten dauen proiektutara. Orduan, esan behar dugu, ez dala zergak ordaintzera ustea, gerra finantziatzeari uko egitea eta bizi alternatibak bestea. Horretarako behar dana da, informazioa. Pentsa behar dugu Euskal Herriko herrialde bakotza dauko bere ogasuna da bere modua. Orduan horretarako informazioa, jenteak nahi badau honetaz parte hartzea, badaukagu geure web horria, deitzen dana eragozpenfiskala.org, da horretan bada modu tekniko bat zelan egiten da, baina azken finean gauza garrantzitsuena bada jakitzea zergaitek egiten dugun, ezta? Urtero gobernuek diru kopurua izugarria gaztetzen dauen, azken urteetan Ukraina eta Gazaren inguruan badakigu gainera, esate baterako Espainiako ministroen kontseilua kopuru itzalak ekstrak sartu dauezela, horretaz hori salatzeko azken finean da ez zatitxu bat parte ez izateko gerra horretan. Orduan, zer lortzen dugu eragozpen fiskalekin, geure gastu militarren igoera zalatzea, armen negozioa nabarmantzea, badakigu Euskal Herrian hemen berton kriston armagintzak badaukagula, beste aldetik bai militarizazio soziala geldieraztea, da azken finean bakearen eta desobedientzia zibilaren kultura bat bultzatzea. Horretarako lehenengo edozein gauza moduan informazioa jasotzea eta horren inguruan gero aparte hartzea jakina hau burruka kolektiboa badala. Azkenean bakotzak aldau egin eragozpen fiskala, baina egiten dugu modu kolektiboan burruka guztien moduan, ezta? Eta zehaztasunez, jakine du hor, objekzio fiskala gauzatu alizateko hor, zuek eskaintzen dituzue, aholkularitza saioak, baina teknikoki hori aurkezten den dokumentuan nolako izaten da isla hori, ze egiten da, oharren bat atxikitzen da, edo teknikaren bat badago? Bueno, herrialde bakotzan modu diferenta dago. Bizkaian esate beterako badaukagu gure bulegoak, antxe bertan badago jentea, geure jentea egiteko aitormena, da hortxe bertan egiten da zatitxu bat desbideratzea, zergen
zatitzu diru kopurutxu bat desbideratzea, da gero zabaltzen da. Hau azkenean bialtzen da ogasunen saioari esatez egiten duguna. Gauza publikoa da. Desobentza zibila egiten da kolektiboa, da modu zabalean, ez da publikoan. Orduan, gero egiten dugu geure txostena, da zabaltzen dugu zemalientea, ez bakarrik Euskal Herrian, estatu mailan bebai, hau da estatu mailako kanpaina badalako, da adierazten dugu, da zabaltzen dugu zemalientea, zertarako erabiltzen dugu eragozpen fiskala. Baixetasun guzti hauekin geldituko gera, eskerrik asko, goizonetan gurean izateatik. Bale, eskerrik asko. Eta eskerrik asko baita ere zuei, Joseba Bermatxe eta Mikel Urdangari nahi duzuen arte. Zuei, mi esker. Pello Txandianok iragarri du, ELA-LAB Komisiones Obreras eta UGT sindikatuei proposamen bat aurkeztuko diela administrazio publikoko lanpostuetarako hizkuntza eskakizunen auzia konpontzeko. Lander Martínez, egunon. Egunon, Pello eta egunon, entzuleok. Euskadi Irratian egindako elkarrizketa batean, Pello Txandianok esan du proposamen inklusiboa dutela enplegu publikoko hizkuntza eskakizunen inguruko desadostasuna konpontzeko. Azaldu du hizkuntza eskakizunen gai horri irtenbide bat emateko planteatzen duen proposamen zehatza helaraziko diela sindikatuei. 3 herrialde hauetako sindikatu nagusi dituko diet, idazkari nagusi dituko diet, ELA, LAB, Komisiones Obreras eta UGT, eta helaraziko diet guztiei guk hizkuntza eskakizunen afera honi konponbidea emateko planteatzen dugun proposamen zehatza. Honezkero, EAJaren, PNV-ren eta PSeren mai gainean jarri duguna. Dagoen afera honi irtenbide inklusibo bat ematen diona, non guztiok egon gaitezken. Otxandianok adierazi duenez, bere proposamenaren abia puntua da enplegu publiko baldortzeko 2 hizkuntzak eskatu behar direla, baina defini daitekela progresibotasun indize bat testu inguruaren edo lanpostuaren arabera. Honen arira deia egin die EAJari eta PSeri haiekin esertzeko afera honi irtenbide bat emateko. Azaldu du haien erantzukizuna dela polarizatzen ari den eztabaida honekin amaitzea. Gaur mikrofona hauetatik deia egiten diet EAJ eta PSeri. Eseri daitezen, esedez, gurekin, afera honi irtenbide bat emateko. Hemen eztabaida bat polarizatzen ari da. Eta guk ez dugu polarizaziorik nahi. Baina pilota, legebiltzarkidean, ordezkaritza daukagun alderdien teilatuan dago. Eta Donostiako 510 familia haien etxetik ateratzeko arriskuan daude 2028an Bentaberriko etxebizitzek lakuak ezarritako babes erregimenak galtzen dutenean eta Blackstone inbertsio funtsaren esku geratzen direnean. Astearte honetan irtenbide globala eskatu dute Gasteizko legebiltzarrean. Imanol Sáenz alokairuko presidenteak egoera azaldu du eta espekulazio huts moduan definitu du. Había ya unas cartas de por medio que se extinguían los contratos, gracias a la intermediación del gobierno vasco, pues se va a prorrogar hasta 2028, que deja ya de tener la calificación de VPO y pasa a mercado libre, o sea, especulación pura y dura. Egoera 2016an aldatu zen, promozioa Testa Sozimi enpresaren esku geratu zenean Blackstone inbertsio funtsa irotuta. Enpresa honek 37 familiari jakinarazi die jada ez duela kontratuak berritzeko asmorik. Familiek eraikuntzaren kostuaren bikoitza ordaindu ere haien etxetik kaleratzeko arriskua dute. Batzordean parte hartu duten talde parlamentarioen babesa jaso dute EAJ, Euskal Herria Bildu, PSE eta Sumar. PP eta Vox ez dira saioan izan. Adrian Nanclares, PSeko legebiltzarkideak adierazi du denbora irabazi dutela luzerako irteera bat bilatzeko, eta horrela izan dela, auzokideen eta elkarten lanagatik ez ezik, Denis Itxaso sailburuaren aleginagatik ere. Hemos ganado tiempo para intentar buscar una salida permanente y estable a largo plazo. Y si ha sido así, ha sido por el trabajo que ustedes han realizado, un trabajo muy importante. Nosotros también les queremos dar las gracias. Y como decía, también por el trabajo del consejero Denis Itxaso. Un consejero que yo creo que ha demostrado que entiende perfectamente cuál debe ser la función de un servidor público. Proteger el derecho a la vivienda y actuar cuando ese derecho se pone en riesgo. Bere partetik Euskal Herria Bilduk egoerari aurre egiteko proposamena egin du, alde batetik Jaurlaritzak etxebizitza babestu horiek lehentasunez erosteko duen eskubidea egikaritzeko urratsak egitea eta hauek behin erosi da betirako kalifikatzea etxebizitza babestu gisa. Honela azaldu du Itziar Murua legebiltzarkideak. Eusko Jaurlaritzari eskatzen zaio, 510 etxebizitza babestu hauetan, lehentasunezko eskubide hori gauzatzeko beharrezkoak diren ekintza juridiko guztiak azter ditzala eta hala badagokio abian jar ditzala lehenbailen. Bigarren puntuak kalifikazio iraunkorrari buruzko eskaera egiten du, bertan
Eusko Jaurlaritzari eskatzen zaio etxebizitzak eskuratutakoan haiei prezio muga dakarren etxebizitza babestu publikoaren kalifikazioa modu iraunkorrean ematea. Eta ez behar baten berri eman behar dizuegu ere, langile bat hilda astearte honetan Arabako Goiaingo poligono industrialean. Arabako Diputazioak asteazken honetan jakitera eman duenez. Langile bat hilda astearte honetan Goiaingo poligono industrialean lan istripu baten ondorioz Arabako Diputazioak eman du jakitera gaur albistea. Istripua arratsaldeko 8 inguruan izan zen. Ez beharraren lekura Gasteiz eta Langraizeko suhiltzaileak, ertzaintzako agenteak eta anbulantzia bat bertaratu ziren. Osasun langileak beharginaren bizitza salbatzen ahalegindu arren, ezin izan zuten ezer egin honen bizitza salbatzeko eta tokian bertan hil zen. Eta Euskal Herritik kanpo ere badugu beste albiste bat, sozialdemokratek irabazi dituzte hauteskundeak Danimarkan, baina sekula baino babes gutxiago lortu dute bozka kutxetan. Mette Frederiksen lehen ministroaren sozialdemokraten ezkerreko blokeak irabazi ditu Danimarkako hauteskundegileak, botoen 47,1 lortu ditu eta eskuinak 42. Moderatuek berriz 8%. Feroeko eta Groenlandiako lau diputaturen zenbaketa falta da oraindik sozialdemokratek alderdi liberalak eta zentristek osatu dute azken gobernua, ez delako gehiengorik izan urte luzez. Frederiksen sozialdemokratak kanpainan Donald Trumpek Groenlandia bere egiteko asmoei aurre eginez izan du batik bat. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Informazio praktikoari dagokionez, errepidetan ez dugu aparteko gertakaririk nabarmentzeko, lasaitasuna uneotan Euskal errepideetan, bestalde gaurko eguraldiaren berri Iker Ibarluzea lankidearen eskutik izango dugu. Atzoko onaldiaren ondoren, asteazken honetan eguraldiak berriro ere okerrera egingo du. Goizean jada Kantauriar isurialdean hodei asko agertuko da, eta han hemenka eta bereziki mendi inguruetan eurilan pixka bat ere izango da. Ego isurialdean aldiz, goizeko lehen orduetan ostarte politak irekiko dira, baina bertan ere goizean zehar hodeiak nagusituko dira, eta gainera eguerdi alderako iparraldetik fronteat sartuko denez, lurralde osoan zeruak estaltzera egingo du. Arratsaldean fronte honen bitartez, Kantauriar isurialdean zaparrada batzuk emango dira. Zaparradak orokorrean ahulak izango dira, ez du euri askorik egingo, baina han eta bezik hemen inguruetan tarteka bizi-bizi botako du. Araba eta Nafarroa erdialdera euri pixka bat pasako da, baina oso gutxi eta lurraldearen hegoaldean ateri egongo da. Haizeak tartean mendebaldetik joko du, baina goiz erditik aurrera ipar mendebaldera egingo du, eta tarteka bolada zakar batzuk utziko ditu, bereziki kostaldean mendi inguruetan eta Ebro bailaran. Temperatura minimoek antzeko baloretan jarrituko dute, bat zeropetik eta 8 gradu bitartean errendituz, galdiaka da nabarmen xamarra jasango dute, Kantauriar isurialdean 10 eta 13 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isurialdean 8 eta 16 gradu bitartean, temperatura maksimoetan freskoenak, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz, herriberan. Guzti hauekin geldituko gara. Eskerrik asko, Lander. Gero arte. Eta agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak Inigo Asensio eta Goiuri Ezaitza, egunon. Egunon. Egunon, Peli. Beno nolako kontuak aipatuko dituzue, asteazken honetan. Atzo Eneko eta Xabi Euskal Lankidetza 2026 urtean, eta orain zer izeneko topaketan egon ziren, eta kontatuko digute bertan entzun zutena eta bizi izan zutena. Eta horrez gain, Malko taldea etorriko da, elkarrizketa akustikoetara, eta nola ez, Gartxotun Zainek doinuetatik aratago podcastaren atal berri bat prestatu digu, eta uste dut korrikako konexioare izango dugula, jakiteko ea zertan dabiltzan, ea bitxikeriren bat gertatu den azken orduetan, eta horrelako kontuak. Adi egongo gara, beraz, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Eta gure partetik besterik ez, joateko tenore aldu zaigu, ondo segi, aio! Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea.